Jaun Andreok, arratsaldeon ongi etorri Eibarren gara. Eibarren izango du amaiera urtengo itzuliak 56. ekitaldia amaitzeko erlojupeko besterik ez da geratzen. Aste osoa aldapak gora eta behera atsedenik gabe ibili ondoren, 4 lagun ditugu 12 segundoren barruan sailkapen nagusian aurreneko 4 tokietan Henao Mailotoriarekin kontador, 2. postuan, 3. Thibaut Pinot, Frantseseko Frantziarra, eta 4. Iaz itzule irabazi zuen Joaquín Rodríguez, esan bezala, 12 segundora dago, eta kain gainean dituzte, 31 segundora eta 28 segundora urren ez urren, Samuel Sánchez, eta 2013ko itzule irabazi zuen Nairo Quintana. Gauzak ez du, esan bezala, mendateari mendatea izan dute aste osoan, baina azken erlojupekora, nik uste, Xavier, arratsaldeon. Arratsaldeon. Itzulia diseinatu zuten antolatzaileek nahi bezalaxe, ailegatu dela lasterketa. Egia esan amestutako egoera da. Txirrendulari asko denak elkarren gainean, eta erlojoaren kontrako saio honekin gainera iragarpen bat egitea oso zaila da. Izan ere, bizati oso desberdin ditu eta oso saio komplikatua da. Alde batetik, lehendabiziko erdian, danak gaitasunari lotutako lehendabiziko erdia izango da, eta hor indarra besterik ez da behar, baina goitiperakoan auspoa berotzeko aukerarik ez, baizik eta jaiotasun teknikoan neurtuko da. Eta hor, jaitsira oso arriskutsua dagoelarik edozein gauzak gertatu daiteke. Igoeran ere ikusi dugu aste osoan diferentzia hundirik ez dagoela. Eta jaiotasun teknikorik ez duen txirrendulariak, beste norbaiten erreferentzia duenean, hainbestean moldatu liteke. Baina gaur, bakarka arituko direnez, ondo moldatzen ez denak, sekulako atzerapenara izan lezake. Beraz uste dut, sailkapena ez du, eta iragarpena oso zabola dagoela. Lasterketa hasi da, erlojupekoa hasi da, 16 kilometro terdiko ibilbidea dute, arratera igo behar dute, Azitaindigora aurrenekoz, igoko dira, Azitaindigora lasterketan, eta gero jetxiera luzea, ohiko arrateko ibilbidean behera, eta Usabiaga, jetxiera, euripean, bustian, hala izango da. Oso zigizagatxua da, eta zorua oso labainkorra egongo da. Beraz uste dut gaur, gurpilen presioak eta teknikoki eta taktikoki oso jetxiera komplikatu izango dela. Eta berriro diot, bakarka jaisteak inolako referentziarik gabe, abildade teknikoa duten txirrendulariei sekulako abantaila emango die, eta horretan, Samuel Sánchez, sailkapen nagusian atzera dagoen txirrendulariare bada ezpada, aintzat hartzea hobe izango dute. 31 segundora dago Asturiarra. Sergio Luis Henao izango dugu Mailotoriarekin, arratsaldeko 4 eta 28 minututan ekingo dio Kolonbiarrak bitan Mailotoriarekin erlojupekoan, Mailota galdu izan du itzulian, 3. honetan asmatzen duen. Helmugan zain, aurrenekoak ailegatu zain, irteran aurrenekoa Fairli izan da, oraindik ez da inor sartu. Ilbide erdian, denborarik onenak jasotzen hasi gara. Anakona pasaberri da, 2. denbora jarri du Anakona, Kolonbiarra 2 segundora geratu da, ibilbide erdia 19 minutu eta 36 segundoan egin du onenak, hor duzue profila, eta gure kronoa, gure referentzia, Usabiaga, hor Sasiordekan sartzearekin bat emango dugu. Caja Rural zaterik zailenean bentsu, beraz. Gorakoa bukatu eta gero alegia. Edet! Nikola Edet doa Azitaindigora. Azitaindigorako bidea orain asfaltatua dago. Azitaingo bidea hau jeisteko erabili izan da. Batez ere jeisteko autoan lasterketa bukatu ondoren. Eta gainera erabili izan da. Proposa baita, arratetik irtetzeko. Caja Rural erregea, Caja Ruralek izan du protagonismoa iesaldietan. Caja Rurale Pello Bilbao dauka ondo kokatua, ondo, eta bintzako horrezko postuan da Gernikan oso lasterketa polita egin du. Eren egun izan zuen, egun txarra Pello gainerakoan. Nik uste taldeak egin beharko egin duela. Presentzia izan du lasterketan, Jonathan Lastra debutariak aurreneko etapan maila eman zuen, naizta gero lanak izan dituen. Helmuga garrapatzen Jonathan Lastrak, baina ez dut uste, asko gehiago eskatzeri dagoenik Pro-Continental talde bati. Hortxe duzue, ibilbide herrian hartako denboren zerrenda Debesai, 19 minutu eta 36 segundo, 2. Anakona 2 segundora, 3. da Jonathan Lastra 16 segundora. Jonathan Lastra, horrelako egoera
Aldetik. Irabazi duen gizona izanik esan, genezake horrela hotzean eta laburrean igueretan ondo moldatzen den gizona dela. Eta Jonathan Lastra aipatuta uste dut Caja Rural taldeak egin beharreko lan guzti egin duela. Alde batetik kirol mailari erreparatu dezkero, Pello Bilbao oso maila honean ibili da, oso honean gainera, eta sekulako meritua dauka, berak lasterketari ekin behar izan dion baldintzetan ekin eta gero hemen ibili den bezala ibiltzea. Lasterketako garaipenaren lehian sartuta zenbait kasutan, beraz, mailari dagokionez, bikain Pello Bilbao. Eta beste txirrendulariek izan duten jokabidea, Caja Ruralek bere eginda daukan izaeraren jokabidea izan da. Beti iesaldietan eta han sartu dira, ontzi guztien tapaki bihurtuta beti bezala, Jonathan Lastra gainera podiumara izan zuen mendiko saria lortuta, eta gero Goncalves eta atzo Ferrari berare iesaldian eta sartu zen, beraz nik uste dut, Eugenio Goikotxea ez dela patere aserra izango, aitzitik gustora izango dela, talde ia osoak eman dion mailarekin eta eman dion presentziarekin. Eugeni Petrov, honek ere presentzia izan zuen, garai batean, urte politak egin zuten errusiarrak, Eugeni Petrov, itzulian ez da bateri bili, Tinkofe giru baja izan ditu itzulian, Hansen, Moreira, Paulinho eta Tosato erretiratu zaizkio, Alberto Contadorri, Amaina inguruan, 1 kilometrora daune honetan, Eugeni Petrov. Azken zatien ere ikusten da, erritmoa usten duen aldapatxoketa badaudela. Oso saio komplikatua da, baina oso, nik ez dut ezagutzen, hau baino erlojuaren kontrako saio batetik aldrebes eta bestalde txirrendularientzat zaili. Zen ere oso zati desberdina dauzka, gaitasun fisikoa jokoan jartzen du aldapa hauetan, beherakoan abilezia teknikoa, eta gero amaieran berriro ere indar gutxi egoten da kudeatzeko eta berriro erritmoa usteko aldapaketa daude, garapena une oro aldatu egin behar da, oso saio komplikatu da. Ezaugarri guztiak sekulako konzentrazioa eskatzen du, eta hemen gora bera hundiak ikus genitzazke txirrendularen artean. Hau menderatuko duen espezialistarik egia esan ez dago. Batzuk lehendabiziko erdian oso ondo moldatu daitezke, baina beherakoan baldar, beste batzuk beherakoan oso jaioak dira, baina igoeran akaso gaitasunik ez dute izango, oso saio irekia dela deritzeko. Eugeni Petrov, urte asko darmatza pelotean Petrovek. Gaztetan marka handiak jarri zituen, munduko txapelketa, oitir urtez bekoen, munduko txapelketa, bai errojoaren kontra eta baita linean ere urte berean irabazi zituen, Rosti garaipen batzuk lortu ditu, handiena Italiako giroko etapa du, 2011an, Zoren bi urte Austriako turren etapa bat irabazi zuen. Fabrizio Ferrari, Uruguaiarra. Eta orantxe sartu helmugan Lastra. Aurrenekoa beraz Lastra izan da helmugan. Jonathan Lastra gaurreti batzuk izan ditu irteeran. Lehen Eugeni Petrov ikusi dugu eta aste honetan, behin baino gehiagotan komentatu dugu Fermin, ekialdeko txirrendulariek izan duten arazoaren ispilu garbia da Eugeni Petrov. 2000 urtean Puluen Frantzian jokautako munduko txapelketa hartan, berriki esan berri duzu moduan, iraupen proba ez ezik errojoaren kontrako saioare irabazi zuen, eta geroztik profesionaletan ez da orduan iragarri zuenaren erdirik ere ibili. Eta horrelako adibideak asko eta asko dira. Oso garbia Eugeni Petrov. Aste honetan bertan, Lasakteko zirkuituan aipatu dugu, Anton Boroiefe, Katusha taldeko txirrendulariak, bi garaipen lortu ditu, baina oso deigarri izan da. Zergatik, azken urte hauetan ez duelako gauza hundirik egin. Boroiefe ere, 23 urte zazpikoetan, erlojuaren kontrako saioan munduko txapeldun izan zen. Eta gerora zer da, eta orduan menderatu zituen txirrendulari asko baino gutxiego izan da. Hori da ekialdeko txirrendulari askok eta askok, urtea joan da etorri eta aspalditik datorren arazoa da gainera, gaztetan oso maila altua ematen dute, gerora ez, erre egiten dira asko lehiatu eta asko korritu, asko entrenatzen dutelako gaztetan. Debese, numo gara. Bai, lankideo. Ikusi dugu Fairri ere sartu dela. Aurre, Alfonso, arratsaldeon zuri ere. Bai, arratsaldeon guztioi. Lehenengo protagonista daukagu hemen, Caja Ruraleko Miguel Ángel Benito. Bueno, Miguel Ángel, ¿cómo ha sido esta crono? Si se puede llamar crono. Ha sido una crono escalada y crono bajada porque para arriba
es complicado, la subida es complicada, hay que regular bien, arriba hay un tramo que puede complicarse mucho si llegas muy atupado, y en la bajada también no te puedes descuidar, está mojada, tienes que prestar mucha atención a todas las trazadas y es complicada, es muy complicada. Para arriba tienes que tener piernas, para abajo tienes que tener confianza, y el tramo por Eibar es complicado porque hay algunas calles adoquinadas que mojadas son como un verdadero espejo. ¿Para quién puede ser propicio esta crono? Pues tal y como yo lo he visto, el que va a ganar esta crono va a ser un tío que para arriba vaya mucho y baje muy rápido. Se gana casi más tiempo bajando que subiendo, si el corredor es muy hábil. Vale, pues muchas gracias y ánimo. Gracias a vosotros. Elmugan, denborarik onena. Benito Rentzat orain. 33 minutu eta 44 segundo. Perli 16 segundora. Dimensionatako debes ere sartu da, orduzue. 32 minutu eta 31 segundo behar izan ditu. Minutuko tartearekin ari irtetzen orain, saikapen nagusiko aurreneko 10 2 minutuko tarte izango dute abiatzeko. Eugeni Petrov, Borobiev, aipatu duzulen Usabiaga, Borobiev Errusiarra, Katuxarekin lasarten bi etapa irabaztakoa, gainera nola irabazi ditu aurreneko erlojupeko izan zen, eta biharamunean eguneko iesalde harrapatu eta zer da, eta ieskide guztiak atzen utzita. Bigarren egunez jarraian nagusitu da Borobiev lasarten. Begira, Fermin Petxierako lehen da biziko irudia ditugu, eta hemen ikusiko dugu bihurgunetan eta dagoen zaitasuna. Hamar txurrukak erakutsiko digu hori. Begira, bihurgunea baino askoz lehenago hasten dira, gaur gehizakatu eta... Gaur etzateko aukerarik ez dago. Hori da. Etzateko aukerarik ez dago gaur. Gaur bihurgunetan tente ikusiko ditugu. Etzateko bildurra ez. Eta gero gainera, igoerarako gurpilei presio asko komenitzaie. Urradura txikitzeko. Baina gero goiteperakoan presio gutxiago komeniko litzaieke. Ez dut uste inor bizikleta aldaketarik egingo duenik, baina horretan ere komplikazioa eragiten die txirrendularie. Horretan ere arazoa dituzte. Igoeran presio gehiegi ona, baina beherako hori txarra da. Presio gutxiagorekin hobeto moldatuko lirateke. 32 minutu eta 22 segundo Lastrarena. Jonathan Lastra, orduz errapiketuta elmugaratzen. Joantzen urteko errojupekoan bizikleta aldaketa ugari izan zen, aiako azken aldapa hundiari ekin aurretik, behan bateko baino gehiago egin zuen, bizikleta aldaketa, ez harritu gaur bakarren bat bizikleta aldatzen ikustea, baina aldapa bukatuta. Inork ez du aipatu, baina nire itzait bat ere aldrebezke diruditzen, eta presioagatik diot. Gurpilen presioan gaur zerbait antzemango litzateke, eta zerbait hori nahikoa izan daiteke, Euskalariko itzuli irabazteko, edo podiumeko lehen kaxoiari aldamenetik begiratzen. Gaur hemen edozein txikikeria oso garrantzitsua izango da. Tarteak oso txikiak dira oraintxe bertan sailkapen nagusian, eta gutxiren baitan dago norbera daukan postua. Begira zeinen motel hartzen duen bihurgunea, hori lehorra balego askoz ere azkarrago hartuko luke Ames Txurrukak, beste txirrendulari guzti bezalaxe, beldur gutxiagorekin, lasaiago eta hor uste dut gizon guztiek sekulako urduritasun eramango dutela, ez dakitelako non dagoen irristegin eta erortzearen muga hori. Ez dakitelako azkaxeago joan daitezken edo motelago joan behar dute. Bai, aurrera dugu lehen protagonista euskalduna, bueno, Jonathan Lastra heldu berri da, elmugara. Bueno, Jonathan, ¿qué te ha parecido esta crono con la lluvia? ¿Qué te ha parecido la crono? Bueno, es una crono muy dura, la verdad es que bueno, de salida hay que saber regularse, llegar arriba con ese puntito de fuerza para los 2 kilómetros que van picando para arriba, que es donde igual más diferencias se pueden hacer, y bajando en sí la bajada, pues bueno, cada uno la técnica se va a ganar mucho y se puede perder mucho, y sobre todo este tramo de final en el que entras es un poco cuidado, o sea, hay que entrar con cuidado, y el repecho ese yo creo que va a hacer más diferencias que la propia subida. ¿Descenso peligroso? Bueno, depende de lo que quieras arriesgar. Yo he bajado, bueno, bastante un poquito rápido, sin arriesgar demasiado, y bueno, he tenido un sustito, pero tampoco gran cosa. El que tenga un poco de miedo perderá mucho, sí. Para terminar, ¿cómo ha sido tu primera Itzulia? Pues la verdad es que muy gratificante.
no me esperaba poder hacer por lo menos lo del primer día y sobre todo ayer también como terminé, para mí muy contento, no es algo que puedas decir, bueno, un buen resultado, pero va a ser mi primera World Tour, el último día como quien dice de línea y poder estar más o menos ahí, la verdad es que yo para mí muy contento. Gracias. Eskerrik asko. Jonathan Lastra elmugan denbora ikonenarekin da, 32 minutu eta 22 segundo. Amez txurrokarekin goaz, aldapa bera, atzo egia esan, atzo etapa gorra izan zuten, atzo 39 gizon geratu ziren, itzulitik kanpora, erretiratu 29 eta kontrola itxita 10 sartu ziren, esan bezala denera 39 gizon geratu ziren atzo itzulitik kanpora. Gogortasunaren inguruan halako teoria moduko bat botatzeko fermentatuak zehaztasun gehiagorekin begiratu beharko genituzken, baina uste dut, arrateko etapan hainbeste lagun erretiratu eta hainbeste lagun kontrola itxita, segurazki ez zirela inoiz alegatuko. Eta egingo nuke, diferentziak eta ez naiz soilik aurreneko 10 inguruan ari. Baizik eta pelotoiko txirrendulari gehienentzat aurreko urteetan baino askoz ere atzerapen handiago izan zutela atzo. Datuak begiratu egin beharko nituzke, baina bapatean ere ala esango nuke. Tarte handiak izan ziren atzo, eta erretiratutakoen kopuru handiagoa, behasengo etapan izan zen, orain aurrena. Han ere oso giro euritsua eta hotza izan zen, 50 lagun, geratu ziren etapa bukatu gabe behasen. Elur maluta batzuk ikusi zituztenan, elur guzti izan zen, helikopteroak ere gelditu beharra izan zuen, Zegama inguruan, Barbarietan, hori da. Atzo besteak beste, Fabio Aru, Dani Martin, Galopan, Slakter, Simon Gerrans, Kirienka, handiak geratu ziren atzo. Erretiratuen zerrendan, Xaber Zandio ere bai, Xaber Zandio eta Omar Fraile euskaldunak ere bai, erretiratu egin ziren atzo. Eta kontrola itxitakoen artean, Gil Kadri, Christophe Riblon, Didier, Paul Martens edo Julian Simon bezalako gizonak ailegatu ziren atzo arrateko helmugara kontrola itxita. Harritu naiz, neurri batean, Dan Martinek erretiratzeko manduen arrazoiarekin. Geuk favorito jo genuen, Kataluniako boltan ala ibili baitzen, favorito jotzeko moduan, eta hemengo ibilbidea berarentzat oso baitzen egokia, eta zer da, eta ez lasterketa hau prestaketa gisa hartu duela Ardenetarako, hemen inolako presiorik ez zuela, eta atzo horregatik egin beharreko entrenamentuak burutu zituenez, eta eguraldia txarra zenez erretiratzeko erabaki hartu zuela. Dan Martinek, esan dagoa, nik uste dut World lasterketa batek berez nahiko arrazoi baduela helburu handitzat hartzeko, eta bera dagoen bezala egonik, Euskal Herriko itzulia berarentzat jomuga izan zitekela, baina esan du, ez zuela nahi hemen indarrez ustutzea nahi, gero Ardenetako klasikoetan nabarmendu nahi duelako. Baston Lies irabazitekoa da egi esan, eta berriro hori du nonbait jomugan. Eta baita Gerransek ere. Eta Gerransek ere atzo erretiratu zen, eta hark ere esan du, bere helburuak horiek direla Amstel Gold Race eta Baston Lies. Bihar gogoratu, Paris-Roubaix handia izango da, arbietako azkenekoa, iparraldeko inferno ez ezagutzen den lasterketa izango da bihar, eta datorren astetik aurrera, bihar 8 Ardenetako lehenengoa, Amstel Gold Race, Herberetan, eta zuzenean jarraitu izango duz kate honetan. Amez txurroka, Eibarko saiez bidean, hauxe da, gozo xamar joan daiteken ia inguru bakarra. Hauxe bakarri. Hemen garapen luze xamarra sartu, errepidea ona, batera eta bestera mugitzeko inolako arazorik gabe hori bai. Baina beste guztia, bai hasierakoa, bai gero goitiperakoa, eta amaieraldean dauden aldapa horiekin ere, komeria latzak eta sufrimentua gainean izango dute gaur txirrendulari guztiek. Geuk, lehen euskeraz egindako hitzak egin ditu Benito, Kajarura taldeko txirrendulariak, eta hark ere hori azpimarratu du, eta izenburu bat jarri beharko genio, haren adirazten zerrendari hori litzateke komplikatua dela, oso gaiztoa gaurko erlojuaren kontrako saioa. Danilo Guiz, berak jarri du denborarik onena 3 segundotan hobetu du, Jonathan Lastrarena 32 minutu eta 19 segundoan dago orain.
Pero gainera, orain euria, euri langarra hortxe ari du, baina litekena da, honenak ateratakoan ere, euri jasa ondixiagoa edo txikixiagoa, jasotzeko itxurarik ez dauka. Ja, bat, sartuta dago, beraz, uste dut gaur alde hortatik, denek eta ibilbide antzeko izango dutela. Alderdi hortatik, uste dut, hobea litzatekela, ala izatea. Zeren bestela, euri jasa bera, gorakoan edo beherakoan harrapatu badago alde eder. Gorakoan, hainbesteko kalterik ez du eragingo, beherakoan jasa ondixamar batek. Harrapatu ezkero, txirrendulariarentzat kalte izango litzateke. Beraz hor, onenen artean, egongo diren 6-10 minutuko tarte horretan, euri jasa non bota ere, horrek ere baldintzatu lezake gaurko saioa. Beraz, norberaren maila, norberaren abilazia teknikoa, motivazioa, ausardia, ezaugarri hori eztaz guztiez gain, eguraldiak ere gaur beste batzuetan baino garrantzia handiagoa izango da. Igor Anton, irudietan, arraten gora doa, zita indik barrena Igor Anton, arraten oroitzapen kaskarrak ditu Igor Antonek, euskal bizikleta bat irabaztear izan zen eta azken egunean eroskapekik kenduzion ustekabean euskal bizikletako azken garaipena, Antoni. Horrelakoak izan ditu, bat baino gehiago, bestea, non eta Espainiako bueltan, hemen. Hor da erorita, osea. Mailaz eta itxuraz irabazteko moduko probak izan, bata zein bestea, eta batean erori, bestean beste arazo batzuk tarteko, pentsa zer gabe gelditu den. 2010ko buelta izan zen gura, Peñakabar gara bidean. Kantabrian, bai. Bukara ondo utxita geratu zen. Ia buelta irabazta zeukala. Zulo bat errepidean zerbait, baina ordura artekoa handia izan zen eta itxura guztia zeukan. Mailari eustxiko ziola, geratzen ziren etapetan, amets orain, azken metroetan amets txurruka, horika Grinetxen gaur egun taldelanean ibili da urtengo itzulian, gauza politak egindako da amets, garaipenik ez du, baina iesaldietan protagonismo handia izan dakoa, aurten ere izan du protagonismoa, gaute buruan aize puska bajanda da urten amets. Eta azkenean usabeak zertarako ez, horikak nagusiari begira kale egin du. Deizkarrekin kale egin du, atzo Saimon erretiatu egintzen, eta Gerrantzekin ere eskutsi geratu dira, hortxe ibili dira, bi aldiz bigarren saikatu da Gerrantz, baina batean hirugarren, aurreneko etapan, eta bietan pelotoian aurrenak izan da gainera. Esakan bigarren. Bigarren eta hirugarren postuan sailkatu, irabazteko moduko jardunbide izan dute eta Neil Stephensek ere pena horixe dauka. Lana oso maila altuan egin dutela, maila hondiko talde batek egin duen moduan, balorazio positibo hori egin du, Oiartzunen biziden zuzendari australiarrak. Talde osoak lan oso txukuna egin dula, baina Simon Yates atzo gainera erori egin zen, alai postuan edo uste dut, eta atzo zuzenean sare sozialetatik eta informazio hori bidali ziguten, baina beraiek ere zalantza egitzuten Simon Yates ote zen, eta bueno, geuk ala ulertu genuen behintzat, eta kontua da, anoi postuan atzo erori bat baino gehiago izan zela. Horrega, Kontxo? Bai, Amets txurrukarekin gara hemen, sartu berri da enugan Etxebarriakoa, bueno, Amets, erroipeku berezia, gogorra bia dela eta jaitxirak, nolakoa da? Gogorra eta bezkutzu ez, jaitxiera ondo da, baina gero herria zerraibia pasazio askokin, alkantarillak, labainkorra eta bastante bezkutzu. Nun erabakilik itzulia? Nik uste behin gogorra idon da ero, goiko lauta horretan da jaitxieran metza arte horrengo dira diferentiak. Eta maitzeko, itzulia nolako izan da aurikaren zat? Bueno, hortxe ez, nik uste lana oso ondo indugule, baina maitzik ez du batera, Gerrantzekin oso gertu gonga, baina bueno, pixkat peniak ingo ez, badunken esperantzi etapatxo bat irabazteko, baina bueno, lana ondo indugu eta horrekin geratuko. Bai, benetan azkenan, norrek usten duzu favorito irabazteko? Gana pegertu biliko dira, baina ez nahu bera igual, Eskerrik asko, Amets. Vale. Ametsek nau, hauzatu du. Bai, nauk berak esan digu, goizean, berarentzat egokia dela erroiupeko hau. Bueno, enok. Goraka bintzat, goraka esan liteke,
denborarik onena berak jar dezakeela aurreko egunetan, onenaren pare edo gehiago ibili da. Sergio Luisenao. Denok, beste askok bezala, jetxira izan ditzake arazoak. Baina, gaur jetxiran, uste dut denek ere, arazoak gehiago izan dezaketela, beste zer baino, gehiago. Jetxira arriskutxo dute, jetxira luzea dute. Ibilbide erdian Nikola Edeten denborarik onena. 18 minutu eta 57 segundo. Bigarren aurra saldu zaigun Jeremy Roa, 12 segundora, hirugarren Deniz, 15 segundora, eta helmugan Stefan Denifel da denborarik onenaren jabe orain. 31 minutu eta 53 segundo. Eta BMC-ko gizon bat ikusten ari garela, esan ezagun, BMC-ko Fili Gilbert. Ezkarreko eskuko atz bat hautsita operatu egin zutela. Sesioa izan du. Filigen taldekidearekin entrenatzen ari zela, kotxezaleren batzuekin edo, ez dakik zeratako sesioa izango zen, kontua da Gilbert berak bere bertsioan esan du ezer egin gabe eurekin sartu zirela kotxezaldeak, edan da ortezin joazen ere aipatu Gilbertek. Ezkarreko eskupa bat hautsita eritxera matzuten Gilbert eta eraketa bat egin zidaten bost orloio edo uste dut osautzeko. Ez albiztena Gilbertentzat. Korritu, segurazki korrituko ditu ardenetako klasikoa, taldeak ala esan du. Baina, aldez aurretik Fili Gilbertek esan zuen nire sasoia ez da beharko zukeena. Eta orain hau izan baldin badu Fermin, beste ukitu bat bere arrazotxoei, beraz hor punta ibiltzeko, sasoi betean izan da ere gomeriek izaten dira eta denboraldiko lehendabiziko zati honetan bere helburu nagusiak ailegatu atari honetan horrelako goraberak izatea, lagungarri behintzat, lagungarri ez da. Gauzen bakarrarekin dago oraingoz, Fili Gilbert Murtziako bueltera bazil hortan. Tiralongo helmugan. Ez da zer asko ibili poro Tiralongo. Gehiago ibiltzen badakit Tiralongok. Haure, giro gizona dauz, ebega. Honek ere Italiako dutegia egiten du. Javi Aruren lagun mina. Hiltzen denean mendatetan eta oso txirrendulari jaioa. Astana gustora izango da dozen. Fabio Aru altxeri gabetada. Min desente omen du. Eskuazaldean edo kolpe handixen marratzo eta berak jarraitu nahi zuen, 25 bat kilometro egin zituen erori eta erretiratu bitartean, baina gero gautza etzela ikusita erretiratu egitzen. Alare astanak uste dut Fabio Aruren alde batera utzita bere helburua behintzat sobera bete dituela bi etapa garaipen askabeteko itzuli batean Worldtourrean ez dut uste bat ere errazten. Peter Belitz, BMC-ko gizona, Espainiako bueltan podiuma egindako da, Espainiako bueltan erlojupeko luzea irabaztakoa, urteak dira geroztik ez da, izan asko azaldu Peter Belitz, kontratu amaituko du aurten Peter Belitzek, aldapagora eta hemen irterako puntua, arratsaldeko hiruterdiak gainean ditugu, urrengo Balgarren izango da, abiatzen eta atzetik Simon Kraft. Helmugan Denifel, denbora ikonenaren jabe 31 minutu eta 53 segundo. Estetina helmugaratu da, iaz Bilboko etapan berauna txikitu eta erretiratu zen gizona, Peter Estetina. Iaz BMC-lekin zen eta urten Rex Segafredorekin. Hemen Edet, Nikola Edet, parteko mugetako maiotarekin. Kofidis eta Gilbertena kontatu badugu, Sabiaga. Kofidisen ere ondo historia xelebrea gertatu da. Kofidisen, Kofidiseko Buanirekin. Onden astebuka eran. Nonbait, orain nantzin bizi da. Buani.
Kanantziko bitxitegiren batera, joan da, errojuren batera osteko asmotan erakusle joan gelditu da, bizikletan zebilela, nonbait, botu zaio, erroja erosi da erduela eta dendara joan da, bitxitegira, erakusle joan errojuak eta ikusten aritu da, sartu da barrura, bere kasko eta guzti, eta begiratu txarra nonbait, saltzaileek, eta galdetu die, saltzailei, etzu, errojua erosi nahi nuke eta erakutsiko aldi dizkidazu, erakusle joan dauzkazunaz gainera zer daukazun da ez, dauzkaguna gordozkazu, erakusle joan, kanpora berriz ere. Kanpora atera da, berriz ere begira, argazki batzuk atera erloju bati, bat eta beste, sartzeko asmotan berriz ere buani eta ez aterik irekitzen, barruan susmo txarra hartuta eta oso haserre, kontua da, nagusiak eta etorri zirela bat eta beste bera bintzat Facebookean alako haserre bat aditzera emanez iruguzkin bat utzi zuen eta gero bintzat Markamen eskertzion, bitxideiko arduen goberza bat naser buani hori kontatu zuten atzo eta bitxiak ibitu zaigo. Buani, dabilen nekoan izaten du, beti zerbait, bitxiak egin gertatutakoa. Bueno, iragarkin zatarte labur bat. Iragarkin ostean jarraituko dugu Eibarren jokuan den bakarkako erlojupeko 16 kilometro eta 5 metroko ibilbidean, oraingoz denborarik onena, Nikola Edez, Kofidiseko frantziarraren 31 minutu eta 12 segundo. Jarraten behar, Aimar Zubeldiak Euskal Bizikleta irabazi zuen. Hemen Jeremy Roa, helmugan Nikola Edez da, denborarik onenaren jabe, bigarren Denifel, eta hirugarren Restrepo kolombiarra. Ibilbide erdian, Dario Cataldo dauka markarik onena. 31 minutu eta 12 segundo, hor da oraingoz. Erreferentzia, minutuko tartearekin ari dira irtetzen. Horatu, saikapen nagusiko aurruneko 10-ak, alegia irtera azkenak izango diren 10-ak, 2 minutuko tartearekin abiatuko direla. Bai, Fermín. Aurrera, Alfonso. Gurekin dugu David López. Bueno, David, ¿cómo ha ido esta crono tan especial y peligrosa? Bueno, pues bien, la subida bastante bien. Una pena que estén todos los accesos cortados y no haya casi gente, ¿no? Estamos acostumbrados que en País Vasco suele estar lleno de público la contrarreloj, pero bueno, está todo cortado y un poco falto de público ahí en la subida. Y luego, bueno, la bajada está mojada, pero bueno, la carretera está muy bien y se puede arriesgar. Yo creo que ahí el que quiera puede sacar tiempo. Luego sale la variante y la entrada iba sí que está un poco peligrosa entre las calles y demás, hay mucho bache, mucho salto, mucho cambio de asfalto. El último kilómetro sí que más de uno se puede llevar un susto, ¿no? ¿Esta crono es propicia para tu compañero Henao? Pues yo creo que sí, ¿no? Según ha demostrado estos días, pues para arriba está de los más fuertes, ¿no? Luego será cuestión de arriesgar, como te digo, pero desde luego es una crono que le viene muy bien, ¿no? Salir ya hacia arriba. Sí, yo creo que arriba pues normalmente tendrá de los mejores tiempos y luego pues bueno, como te digo, es mucho cuestión de arriesgar, ¿no? Porque los favoritos están muy igualados y yo creo que en el puerto van a andar muy parejos, ¿no? Entonces bueno, el que más arriesgue y tenga un poco de fortuna en la bajada, pues se puede llevar la vuelta. Muchas gracias, Vale, a vosotros. Hori da, azken batean geuk ere egin dugun azterketa, Gorruntzakoan segurazki diferentzia hundirik ez izango. Aste osoan ez du ikusi, eta beherakoan... Unen artean beherakoan hor diferentzia hundiak izango dira. Beno, 31 minutu eta 3 segundo Cataldoren denbora, beraz edetena bota du. Aurrena jarri da Arzanako italiarra, Dario Cataldo, agerraldi pare bat izan ditu, aurreneko etapan horita izan zen, egin zuen agerraldia, zu aurrean pasatzuen, urkarekin harrapatu zuten, zaldekideak eman zion errematea egunari, Martina Semeinen irabaziz, Luisino Sánchez bera ibilbidean da hor duzue, behineko sailkapena Cataldo Edet bederatzira, Denifel 50 segundora, ondoren Roa dago eta Restrepo segidan. Marzuelia Katusako 18 aurreratu du.
Angel Vicioso bere gaian hemen. Azer lojupeko egin zituen euskal bizikletan. Eta horrelako jaitxieretan dare oso jaitxitari egona da. Kontua da orain, ez dakala ezertxo ere jokuan, eta ez Aimar Zubeldia eta ez Angel Vicioso. Ez dira ezer arriskatzen ari, baina Vicioso askoz ere gutxiago. Baina hor dago lehen esan dagoaren adibidea. Ez bat eta ez bestea, ez dira arriskatzen ari, baina begira nolako aldea zegoen bat eta bestearen artean. Eta hori gertatuko da, arriskatzen dutenen artean ere. Erreferentziari gabi, bat irudituko zaio, benetan azkar doala, eta beste bat askozera azkarrago joan daiteke, sensazio berdin. Hemen, beherakoan, norbera bere kabuz, ondo moldatzen ez denean, erreferentziari gabe, galduta gelditzen da, galduta. Eta ez Dani Moreno ikusi dugu, hemen Igor Anton. Zabea, ez dago zu Movistar Chamarro, Movistar Richarroi falta izan zaion irudipenak aldaukazu. Nabarmen, eta esango nuke Nairo Quintanari gainera iazko antzeko zerbait ari zaiola gertatzen. Lehen urtean ere, nagusi etorri ziren Nairo Quintanarekin Euskal Herriko itzulia irabazteko intentzioz, eta lehen dabiziko egunetik taldeak hori irakutsi zuen. Beraiek lotu zuten nahi zuten bidetik, eta gero eskerrak Jon Izagirre agertu zen, azken egunetan Nairo Quintana guztitako zuloa ark bete zuen eta 3. postuan sailkatu zen. Nairo Quintana etzen gaizki bili, 4. izan zen, baina Nairo Quintana denerako gutxi. Eta hemen antzeko zerbait, egunero zeroi falta izan zaio. Eta berak esan zuen, azken egunetarako, atzorako eta gaurkorako bereziki, indarrak errekuperatu da zegoela. Kataluniako boltako birusaren kontua aztu da zegoela. Atzo, berak esan du eta aitortu du, oztu egin zela, gor genditu zela eta horregatik gorputzak ez ziola erantzun, eta saiatu izan balitz. Ena hori, eta Alberto Contadori jarraitzen, lehertuta geldituko zela. Beraz, Nairo Quintana ez da ibili, espero zen mailan. Eta batetik, Izagirretarrak hasiera entziren abiatu, Nairo Quintana ez da bere mailan ibili, hor utxune handia gelditu zaio Movistar taldea. Movistarren Bizkonti ibili da bere mailan Jesus Herrada etzen kanpoan geratu, segundo gatik, uste dut. Jesus Herrada den atzetik etorri ziren guztiak, ia kontrola itxita sartu ziren. Herrada ez da ibili, Sozerran ez da ibili, Anakona putzik ere ez da ibili, Quintana bere mailatik bere ibili da, Bizkonti ibili da, Bizkonti. Egun batean 5. postuan zerkatu zen lesakan, eta Bizkontik izan zuen, ni laguntzera etorri naiz, baina Jose Luis Arrietak egun hartan, alegi esan ziola, saiatzeko zerbait egiten, eta bueno. Falta izan zera zerbait, bai. Nik uste dut Fermin askotan esan izan dugu. Segurazki Nairo Quintana edo Jon Izagirre lider baten moduan ibili izan balitz, eta behar egon izan balitz, txirrendulari horietanak, aipautako horietanak, hobeto ibiliko ziren. Baina uste dut batzuetan, liderrak utxegindakoan, inguruak ere motivazioz eta bera egiten dute. Eta hemen psikologiari askotan aipu gutxi egiten diogu, baina hemen burua da, gero motorraren inbilera, zehazten, gutxitzen edo igotzen duena, burua, psikologia. Monfort, rojoaren kontrako espezialista da Maxim Monfort. Batu zutalen, talde asko ezagutu du. Aldo Silindator azken metroetan Errusiarra Katuxako gizona Joaquin Rodríguez da itzulian. Joaquin Rodríguez sailkapen nagusian ondo dago, 12 segundora dago Joaquin, 4. postuan. 3. Pinot dago, Thibaut Pinot, franseilekoa. Pinote gaurten oso demoralia zer hona izan du. Errojupekoetan asko hobetu du. Pinotek orain dela urte batzuk arazoen betzen zituen, aldapa behera, Frantziako Turrean eta mendateetan behera barregarri ere bai ibilitzen, zenbait etapetan orain dela urte batzuk, baina erostik asko hobetu du. Gaur guztian ez dakit, arraten behera, zer moduz modatuko den Pinot. Mamuz arrazion. Bai, bakarrik bintzat, Fermin, Thibaut Pinot izango da bakarrik arazo gehien izango duenetako bat, Thibaut Pinot. Zeren aurtengo Euskal Herriko itzuli honetan ere ez dut gogoan zen mendatetan, baina gogoan dut, Mikel Landa uste dut, ez dakit lider zen egunean, garrastatxun lider zartu eta gero edo zertzen, edo egun hartan bertan izango zen, baina aginan behera. Aitakoren batean zen, Mikel Landa Thibaut Pinoten atzen jarri zen, Thibaut Pinot ja etena sortzen hasi zen. Eta txirrendulari bate Thibaut Pinoren bertuterik handiena ez dago beherakoan, eta horregatik
zuzendari guztien aholku izaten da, Thibaut Pinoren gurpilean bada espada ez gelditu. Eta uste du Thibaut Pinot beste referentziarekin hainbestean, eta alare oso ondo ez da moldatzen, gaur bakarrik iruditzen zait okerrago moldatuko dela. Igoeran hori bai, igoera uste du txukun egingo duela. Zeren Thibaut Pinot bere buruarengan orain sinetsita dago erlojuaren kontra ondo ibil daiteke. Laurak 14 minutu gutxi, laurak eta 28 minutuan ekingo dio Sergio Luisenok maiotoriak erlojupekoari Igor Anton. Dimension datan gaur egun Igor Anton, Iaz Asturias irabazi zuen, Movistarrekin Igor Antonek, gero Girora joan zen, Giroan etzen zuen debili Igor Anton. Gizon hemen, jaianteko gizona, jaiantek atzo Bargilen baja izan zuen, Bargilek Orion oso etapa polita egin zuen, eta atzo erretiatu egin zen, bai Alfonso? Hementxe dugu gurekin Igor Anton. Bueno, Igor, bukatu da gaurko erlojupekoa. Bai, oso gogorra, baina entretenigarria, azkenean. Ez aspertzen, egoera oso gogorra. Batez ere jaitxera arriskutsua, baina, bueno, publiko asko, afizio asko eta hori polita da txaren egotea. Itzuli honetan gehiago espero esan duen? Bai, noski baietz, baina, bueno, gorputza ez dakiz zergatik, baina osasunez ondo nago, baina ez dakiz zergatik ezin nuen, eta, bueno, behintzat bukatzea ja erreto bat izan da, baina egongo dira lasterketa hobeagoak. Urrengo lasterketa, urrengo ronkak, giroari begira? Bai, daude Ardeneseko klasikak, batez ere Fletxa eta Lieja, eta gero giroa, a ber. Bale, eskerrik asko Igor, da animo. Ardeneta ondo ibil izan da Igor, batez ere Fletxa balonen. Hemen, behinbeineko sailkapenean Dario Cataldo horreneko postuan, goratu 11 minutu eta 3 segundan geratu du kronoa Cataldo. Bigarren Edet da 9 segundora eta hirugarren Denifel 50 segundora. Gianluca Brambilla aldapa gora. Orain arteri dago helmugan. Arteri baina zen ditugu. Ilun dagoela, era sartuta dago eta errepidea, uste dut denek ere gaur guztia izango dutela. Aimar Zubel helmugara, etzigarren denboraldia du Zurbildarrak aurten. Badira batzuk. Eta aurten ere ondo eta Espainiako bueltan izan turrean 15. partaidetza izango du Aimarrek. Ez dira edozeinen esku dauden zenbakiak, Aimarrek dituenak. Angel Vicioso dator orain. Zindurain saria irabazi zuen. Angel Vicioso Euskal Herrian garaitu ari du, batez Euskal Bizikletan, erlojupekoak eta Euskal Herriko itzulian ere etapa irabaztak. Vicioso bere garaian gizon azkarra izan zen, aurrera Alfonso. Bai, gurekin dugu orain heldu berri da Aimar Zubeldia. Bueno, Aimar, bukatu da itzulia, bukatu da urtengo ekitaldi gogorra. Bai, nik uste dut hori izan dela ezagorri nagusia ez. Egunera egonda zerbait, eta bueno, gainera guraldiak asko baldintzatu du ez, oraindik nik uste dut gogorra egin duela itzulia. Erlojupekoa arriskutsua. Bai, bat jetxi da ez. Eta bueno, gero Erbioko Eibarko herrian gaude, pintura txuri asko dago lurrean eta kontu zibili behar da ez. Edozein momentutan dena galdu liteke eta baina, bueno, kurba hogitzen ere segun gaztea da. Beti galdetzen dizut, datorren urtean hemen ikusiko zaitugu? Nire nahi ala da, ez? Momentuz jarraitzeko asmoa bukat. Oraindik denboraldia luzea da. Azkeneko momentuan gutxutatuko litzaiak erabakitzea, baina, bueno, momentuz gogotsu nago jarraitzeko. Eskerrik askotan, Aimar. Mil esker zai. Zurbildarra, esan bezala, 19. denboraldiari da egiten. Eta ibilbidearen zailtasunaz, zen alda itzulean azkeneko urteetan ibilbide errezik errojoaren kontra. Zailakoa izango da behar bada errezenetakoa hola oztoporik gutxien duen ibilbidea. Osabega, oi hartzungoa, pentsa ze jinkana zen ura. Oinatikoa bera, behasengoa bera, hola berreko aldapaiekin, iaz bertan aiako aldapatzarrarekin. Azken urteotan nik uste antzekoak. Aurten egia da, arrate luzea dela. Aurrekoekin alderatuta, igoera luzea dela arrate. Ez da gauza bera, pikoa izanagatik 2 kilometroko aldapatxo
Bihurgunetxe bat zaiztea, edo ja 5-6 kilometroko lehen mailako mendate bat behera zaiztea. Hor, abiadurare askoz handiago hartzen da, eta gero bihurgunetan komeri gehiago sortzen da. Baina egia da erlojuaren kontrako saio guztiak, zailako salbuespen hartuta, Euskal Herriko itzulia, denboraldi osoan izaten diren, zailenak eta komplikatuenak eta arriskuitsuenak dira. Nik behin baino gehiagotan egin dut kritikatxo hori, nire gustorako behintzat uste dut, aste osoan nahiko aldapa eta hauntz bide edo baserri bideetatik ibiltzen direla, azken erlojuaren kontrako saioan horrelako zerbait jartzeko. Zergatik, azken baten ordekan jarrita ere, distantzia laburrean, honen artean diferentzia txikiak izango direlako, eta hemen era handiak ez ditugu ikusiko. Beraz, uste dut, espezialistei edo aste osoa gora eta bera ibili ostean, beste itzuliek egiten duten moduan, nire aburuz, hobe dela, kilometroko erlojuaren kontrako saio lau jarri, eta emaitza berdin izango da. Normalean, Euskal Herriko itzulia lehiatzen dutenak, inorrez baita espezialista izaten. Eta orduan beraien arteko jokoan gelditzen da dena. Hemen izango den bezala. Eta horretan uste dut Euskal Herriko itzuliak baduela bereztasun hori. Hartu denboraldi osoko edozein itzuli. Eta ez duzue inon topatuko, Euskal Herriko itzulien bezain, erlojuaren kontrako saio gogor eta bihurri. Aurreko urtean Toni Martin hibrida, Toni Martin egia zetzen irabazi, Aztondi Mulan izan zen aurretik aian, hartzen ez bata eta ez beste ez dira itzulian, hortzen erlojuaren kontrako espezialistarik, ez da itzuliko pelotoian. Itzuli azken etapan da, 16 kilometro terdiko ibilbidea, bakarka egin beharrekoa, irtera eta helmuga Ibarren, tartean arrateko igoera, zita indigora, Euripean, aste guztia, aurten Euripean joan da, eta honezkero berdin izango dio. Bueno, Euripean, lesagago etapa hainbestean egin ahal izan zuten. Goizetik euri egin zuen, baina gero etapa mailako kilometroak ateri izan zuten, baina iaz aldean aurten eguraldi txarra bukatu da itzulirako. Logan de Pli errande politak egin ditu, Logan de Pli gazteak 20 urteko ziklista aritxule egin gora, tartean egintzen taldetxoan, nabarmendu zen aurrena, ondoren Orion amaitu zen etapan ere bai mugitu zen. Logan de Pli, beste gaztea zintzen, Omen. Gazte politak ikusi ditugu, Fermin. Gazte politak ikusi ditugu, egia esan. Eta gustoko dugu gainera, oie alako jarraipentxo bat gertutik egitea ikusteko, afizionatuetan txukun xamarribilitakoek gero ze bilakara egiten duten, eta bueno, balio baitu. Herrialde batzuen eta besten jarraipena eta egiteko. Aldaketa, ibilbide erdiko erreferentzian Fabio Fellini orain, denborarik onenarekin. Taldori aurre hartuta, 18 minutu eta 37 segundo. Fabio Fellinek lehen urtean, nazioarteko kriteriunean irabaziko zen erlojuaren kontrako saian. Aurten Igo Pinotek irabazi duena, lehen urtean Fabio Fellinek irabazi. Eta horretan dugu, Diego Rosa, mendiko maiotarekin, atzo arratzen etapa zoragarria irabazi zuen italiarra. Eta italiarrek badute premia, Fermin, badute premia Worldtourrean ere pixka bat eskoabiletzeko. Italia denarekin 2 garaipen baino ez dituzte Worldtourrean. 2 garaipen Worldtourrean. Tximolaik, Kataluniako boltan hortu zuena, eta hau Diego Rosak hemen. Pentsa, Italia izan denarekin, lortu izan dituen emaitzekin, zertan dabilen orain Italia. Worldtourrean 2 garaipen baina ez dituzte. Luis León, planta bikaina, Carlos Berenak ez dutzik honek ere, Fermin. Bai, gaina Luis León handia da, eta sendo xamarra da. Franeslek, eta igarra, igotzailea izan, esan beharko dugu. Hori bai, igotzailea ona izana. Turren pakirabaztako Franeslek. Turrean podiumean, behin baino gehiagotan, lehian ibilitakoa. Anaia gaztearekin, Handi Eslekekin. Eta badu marka hori, bi anaiak turreko podiuna ezagutu zutela, badu marka hori. Eta Euskal Herriko itzulian askotan parte hartutakoa, ez du alako emaitza honik, Euskal Herriko itzulian Franeslek, urte batean erori eta utzi beharra izan zuen lasterketa, hemen sarri erortzen den egitako da, Franeslek. Damiano Caruso
Ez du asko ikusi aste guztian Damiano Caruso. Eta berare asarrezen Fermin, berare asarrezen etaparen bat edo beste lesakakoa eta uste dut gogoko zituela eta lehiatu nahi zituela eta bere buruari autokritika egin eta esan zuen etxe bilela, bili beharko zukeen moduan. Uste dut Damiano Carusorekin eta beste esango nuke beste italiar bat, eta itxuraz eta zeugarrik antzekoa, Moreno Moserrekin antzeko zerbait ez dute den gertatu, ez? Moreno Moser horten zertxoa piztu da, baina beherakoa nabarmen izan dute, behera egin dute. Behera egin du, Caruso urte honak izan zituen, basoren aldamenean eta Kanondelen ibili zen urteetan oso urte honak, baina orain biak garaitxu berrinean, bai Moreno Moser eta Caruso biak gora zetozen, eta gero hor ez dakit sapaia jo duten, ez nuke esango oraindik sapaia jota daudenek, iruditzen zait oraindik bilakaera horretan tarteri badutela gora egiteko, baina gero behera egin dute nabarme. Moreno Moser talde honetan da, Cannondale taldean, talde honetan ibilitakoa da, bestalde Damiano Caruso. Luis León Sánchez. Kontuz ari da bihurguneak etartzen, ez da bat ere okertzen, eta ikusten duz ere esente frenatu eta nahiko zurrun hartzen dituela bihurguneak. Astana taldeko murtziarrak. Aurten errojupeko saio batean katora joan zen. Lasterketa irabazte hartzela, Luis León Sánchez, lider hartzela. Garben. Bere taldekidea da Helmugan denborarik onena eginda, Dario Cataldo. Bigarren Eder dago 9 segundora. Eta hirugarren Luke Vinson 28 segundora. Luis León Sánchez Marquinez Eminen etapa irabazita, bigarrenez Itzulian etapa irabazita. Fermin, ADDR jetxizuen Aiaskiako jetxiera. ADDR jetxizuen lehen egunean Aiaskia. Navarro horrekin batera. Hemen San Omen lehen aipatu dugu. San Omen gero ikusen batek. Esan zigun, aste guztia errepide bazterrean pasatuen ikusle batek. Oartu altzieten San Omen nola auto batek harrapatu zuen Aiako etapan, oartu ba, non bai, lotoko autoak harrapatu jota bota egin zuen, gurpila, txikitu egin zion, eraktorioan eratzen minik izan, San Omen. Steve Cummins, lesakako elmuga metalaxe, txanetan eginda. Elegantziaren saririk balego, beraritzat litzateke azkeneko zuzengune honetan mintzat sari hori, bai dotore eta pistako postura paregabe hartuta, begira hori. Hori da, ordekan txukun ibiltzeko postura egokia. Hau, ez da Rusiarra, Ez da Rusiarra. Baina Manchesterko pistatik ateratakoa bai. Ja, hilbide ez dago elmugakoa da. Elmugako sailkapena dau, behinbeineko sailkapena. Dario Cataldo 31 minutu eta 3 segundoko marka jarreta. Edet 9 segundora. Cummins orain 3. 28 Luke Vinson 28 eta Gut 43ra. Behinbeineko aurreneko bostak Eibarko elmuga honetan eta berriz ere euria dugu. Arratsaldeko 4 gainean. Iragarkintza beste tartutxo bat egingo dugu. Iragarkin besten jarretuko dugu. Eibarren jokuan den itzuliko azken erlojupekoarekin. Fabio Feline sartu da eta denbora igonenan jarri du Felinek. Gasteizen etapa irabazitzuen Italiarra, honemestez, behinbeineko sailkapeneko aurreneko postuan eta Erne aurreneko referentzian aldaketa izan baita Adam Yates pasada eta astindulatzen mandio kronoari 58 segundoan bota du Felinerena 6,6 kilometroan, honemestez Adam Yates denborarik onenarekin eta helmugan sartu direnen artean Fabio Feline, Dani Moreno, ez da saiona egiten ari, Dani Moreno esan ditzeko ez dela ondo ibili Dani Moreno. Dani Moreno hemen ibili dena baino dezente gehiago da. Movistarreko egizan dutko harako gabezitxo bat aurtengo itzulian, Iaz Quintanak berak izan zuen. Jon Izagirre podiumen sartu eta konpondu zuten, Movistarrekoek, baina
aurten zaigertarrak ez ditu hemen izan, eta izan direnak euren mailaz behetik ibili dira. Adam Yatesek jarri duen marka erreferentzia da. Hori erreferentzia da. Esan nahi dut, ja hori haustea orain etorriko diren txirrendulariei ere kosta egingo zaie, eta segurazki onenen inguruan ibiliko da. Haiek hausiko dute, baina orain arte ibili diren txirrendulari guztietatik benetan aintzat hartzeko moduko denbora Adam Yatesena da. Eta gainera, Adam Yatesen denbora horre balioko digu, gero Felinerekin helmugan izaten duena alderatzeko. Hau da, igoeran eta jetxiran nolako tarteak izan daitezken ikusteko izan ere. Orain helmugan Felinerena da denborarik onena, baina goian, ia 7 kilometron daukagu mugerrian, 48 segundo atera dizkia Adam Yatesek. Ikusiko dugu, beherakoan zer moduz moldatzen den, eta horre egin genezake tajuzko alderaketa bat. Orain arte helmugaratu diren txirrendulariek ez gora eta ez baitute ez gorakoan aparteko mailarik erakutsi, eta ez beherakoan aparteko ausardiari. Beraz uste dut, Adam Yatesek gutxienez lehendabiziko erreferentzia, eta gero ondoren favorito nagusiek egin dezaketenaren alako itxuratxo bat erakuts lezakela. 21 minutu beratzen dira, Sergio Luisena abiatzeko, goratu, 2 minutuko tartearekin ekingo diotela sailkapen nagusiko aurreneko 10 lagunek. Helmugan Fabio Feline da denborarik onenaren jabe, ibili erdian edo gure referentzian Adam Yates. Hor duzu helmugakoa, 30 minutu eta 56 segundo, 31 minututik jetxi duen lehena da Fabio Feline. Gizon azkarra da, postunak egin ditu hemen. Gerrans eta bera ibili dira peloti buruan. Posturik aurreratuenetan. Pierro Lan. Ibili xelebra dauka Pierro Lanek. Begira zeinen oso baju joaten da gainera. Fijatu berak zenbat luzatzen duen hanka, eta fijatu beste batzuekin, eta honek askoz ere gutxiago. Oso aurrean pedalkatzen du gainera, oso aurreratuta, eta horren bestez, belauna oso gutxi luzatzen du. Denbora guztien tolestuta darama belauna. Eta hor ere neurriei dagokienez, hainbat teoria daude, txirrendulari bakoitzaren gustuak ere batzuk eta besteak dira, eta ez dago formula jakin bakar bat, esateko, altura honetan ibili behar duzu, honako atzerapen edo aurrerapen hau behar du zelak, eta hor ere teoria txoa daude, eta horregatik ikusten ditugu txirrendulari asko oso altuera. Bakoitza berean, formula bat izango da, baina formula horretan gero... Eta formulak ere bat baino gehiago, Fermin. Zeren hor bakoitzak esaten du, alako angulotan indar gehiago egiten dela, beste batek dio ez, baina angulo hori zertxo bera atzeratu ez gero eta 45 graduko anguloan partez 48 hobeto eta orduan gradutxo horiek altuera desberdina ematen dute, baina gero norberak sentitu behar du eroso. Gauza bada teoria, bai, hau da neurria. Baina norberak gaizki baldin badabil eta buru horri bueltak baldin badabil, alperri da neurririk egokiena. Landa abiatu da, Mikel Landa, irteeran Murgiarra, hemen doa, goian denborarik onena jarri duen Adam Yates, Britaniarra, nahi atzo arretiratu egin zen Simon, Adam egiaz Donostiago klasiko irabazi zuen, joan egunean talde harrapatuta etapa garaipenaren lehian ikusi genuen Adam Yates. Adam Yates eta Simon Yates ezagutzeko uste dute egokia dela, halako sekretutxu bat dago eta beraiek aitortu da begira. Adam Yates oinetako eta galtzerdi zuriekin ibiltzen da, galtzerdi ebintzat zuriek izaten ditu, eta Simon Yatesek beltzak. Geuk ere beti ez dugu asmatzen nor den, baina beraiek, eta uste dut kazetariei eta jendeari lana gerratzeko erabaki hori hartu da dutela. Honek, Adam Yatesek zuriak erabiltzen ditu, galtzerdiak eta beltzak Simon Yatesek. Kreutzigerrek, Mexiko gizona aurratu egin du. Beste badarama. Ez du oso denbora honegin 58 segunduko atzerapena izan du Kreutzigerrek gailurrean Adam Yatesekiko. Yates Monfort dauka aurrean. Maxim Monfort. Baina berakoan arreskatzen ari da, eta teknika hona dauka Kreutzigerrek, Begira zen min ematen duen aldapatxonek Fermin. Hemen platera txikira geizten dute katea, erritmoa guztiz hautsi egiten die, eta aldapatxonek sekulako mina, baina sekulakoa gainera egiten du hankazainetan. Galdetu ezkero non sofritzen duten gehien, despiatu ezkero esango dute hemen,
Aldapa honetan, garapen luzearekin etortzen dira eta bapatean oso bestelako garapenarekin ekin behar diote, oso bestelako esfortzua, askoz ere bortitzagoa, eta hor azido laktikoa ikeragarri gotzen da eta sekulako hanketako mina sentitzen da. Roman Kreuziger, Roman kontrako espezialista, Iban etapa irabaztakoa, Romandian eta Suitzan maila handia emandakoa, Diego Ulissi, Pierre Roger Latour, Poland, lan primeridakoa, Ulissi duzu bilbidean, Poland, eta Pierre Roger Latour, ondoren. Aldaketarik ez. Demogako sarikapena aldaketarik ez. Kreuziger pizka bat egin du, zebega, pare baten ikusi dugu, kontadorri gurpila eskainiz. Atzo justiziago bilitzen, atzo Kiserloski bilitzen eta kontadorri dezente lagundu kilometako bat, batez ere azken kilometro zentzat Kiserloski izan zen. Rui Costa. Anai arretiak izan arte. Mario Costa. Hau bai arriskatzen ari da Fermin. Roman Kreuziger arriskatzen ari da, teknika hona dauka, ziklokrosean ibilitako txirrendularia da, eta beste igurreko saria irabazitakoa junior mailan, munduko txapelketan eta dominak eta lortutako txirrendularia, eta teknika hona dutenak, begira, aurrez ikusi ditugu txirrendularien aldean zeinen azkar eta ondo, seguru ari den jaisten gainera Roman Kreuziger. Honak egindakoa da Roman Kreuziger. Girora talde buru ezala joan eta utxe egindako ere bai, gero etapa garen batekin arramiatu zuen. Ura, bikaina. Zoragarri ura. Zoragarria. Betiko etapa hondi bat irabatu zen. Kreuzigerrek. Baina bestela gainerakoan itzule hondietan nagusiari dagokionez behintzat ez du asmatzen Kreuzigerrek eta hemendik aurrera nek asmatuko du. Honen artean asmatu ez badu. Ez, arra delako. Kontua da, honek oso gazte zela, intzuela nungoa da txekiarra. Horregatik izan da. Nungoa, ekialdeko joera duen horietarikoa, beste bat. Eta orain uste dut, berak ere bereganatu duela, berak ere sinistu duela, itzuli handietan, liderra handi bati laguntzeko mutil egokia da. Zerega, Adam Yates eta Diego Rosa, atzo etapa irabazi zuen italiarra, bigarren aldapa amaieran. Helmugan Brambila ikonenarekin, 10 segundora dago Fabio Fellineren denbora. Ia Adam Yates gaiden Brambilarena botatzeko, Kelderman, mailotoriarekin ibilita, gaur erberetako erlojupetpeldunaren mailotarekin Eibarko azken etapan. Gero Fermin ez dakit honenen denborek zer esango duten, baina esan dugu jaitsiera igoera baino erabakigarriagoa izan daitekela, eta ona hori demostratzen duen datu bat. Brambila gorakoan zigarren postuan sailkatu da, minutu eta laura, eta orain helmugan Brambila da denborarik onena. Felinek Brambilari gailurrean 16 segundo atera dizkio. Brambilak Felineri gero helmugan 10 segundo, beraz 26 segunduko tarte egonda bien artean, 26 segundukoa goitik behera. Beraz, gorakoan baino gehiagoan Brambilak bera diona. Eta uste dut hori bera, itzulia jokoan duten txirrendularien artean ere geldituko dela. Horregatik aipatu dut, bada espada. Samuel Sánchez ere ez dezatela bada espada baztertu. Uste besten pare dagoenik, baina Samuelek beherakoan min emango da. Adam Yates hemen da. Denborarik onena. 30 eta bost. Zenbatean hobetzen duen. 41 segundotan Fermin. 30-0-5 egin du. Zeni guera txaban bitartean Roman Kreuziger. Begira, Brambilari 40 segundo atera dizkio Adam Yatesek, Brambilari 40 segundo helmugan. Eta gailurrean, minutu eta lau segundo. Beraz, 24 segundo jandizkio Brambilak Yatesi jetxieran. 24 segundo. Hor da, behin-behineko etapa sailkapen Adam Yates. Brambila gero, 50 segundora Feline, 50 Cataldo. Adam Yatesek igoera egin du benetan bikaina, eskala zailepetoa delako.
baina gero beherakoan izan dira bera baino hobeak. Eta hemen garaipena lortu nahi duen txirrendulariak, eta itzuli eraman nahi duenak, biek egin beharko ditu hain bestean, Desoreka handia baldin badago bietakoren batean, kontu. Horeka da, normalean errotareko... Txikiaz nostego klasiko irabazi zuen etxera pikeina egin zuen, igeldozik behera. Eta horren bihurtze berriz, igeldozik behera, hankazora jontzen adan zeitz. Aldaketa dugu. Ibilbide erdiko referentzian orain bigarren Henao Sebastian. Sergio Luisen lehen guzua. 24 segundora. Bera, jeitxa aurrena, problema doa. Bigarren Sebastian Henao. Eta hirugarren tokira pasada Diego Rosa. Eta orain ateri. Lehen Eurilangarra, gero jasa ondixeago ere bota du orain ateri. Eta honenak hasi dira abiatzen, Honenak hasi dira abiatzen. Beraz, baldintza orain behintzat. Irteeran, lehengoek baino hobea dute, salkapeneko lehendabiziko postetan dauden gizonek. Hemen, Nairo Quintana. Beha zeinen irabazi zuen Euskal Herriko itzulia errojupeko zen irabazi. Toni Martinek irabazi zuen. Baina gizon honek, bere errekideari, Sergio Luisen hori 40 segundo sartu zizkion behasengo errojupekoan. Nik uste dut, gorakoan beste batzu baino puntu erdi bat beherago dagoela, eta beherakoan ez duela beste batzuk adineko. Beherakoan burua. Erabiliko du, hori da. Burua erabiliko du eta orduan ez du ausardi askorik izango, berak turra du buru eta gaur hemen ez du minik hartu nahiko. Beraz, baldin badakizu irabazteko ez daudela. Hori. Galga gertu. Eta non eta esatez zioten gogorakoan sekulako denbora egin duela eta irabaz lezakela, hori esatez badiote eta baldintza hori espaldin bada, beherakoan Nairo Quintanak ez dut uste arriskatuko duenik. Quintanaren atletik Samuel Sánchez abiatuko da. Berbaeke gaztea, azitainen gora. Atzo utxe egin zuen. Atzo egin zuen. Atzo arte oso ondo eutxe zion. Honen egin ibilira Luis Berbaeke. Hor da Nairo. Frantziako Torrean, bigarren Giro irabaztakoa da Nairo Quintana. Arten berriro Frantziako Torrean izango da Nairo Quintana. Kataluniako Volta irabazita. Bere denboraldiko 3. lasterketa du. San Luiskoa izan zuen aurrenekoa. Adam Yates, Miguel Ángel López sartu da tartean, beste kolombiar bat, Sebastian Henao hori aurre hartuta, 2 segundora 24 honi beste Sebastian Henao, Diego Rosa eta Dani Navarro. Latur, atzo ondo ibilitzen Latur. Salkapenean, azken egun hauetan aurrera egin du Laturrek. Igotzaila da, Pierroyer Latur, igotzaile txikia, Jaz Quintanarekin eta Contadorrekin, naharmendu zen egoaldeko ibilbidea, guztia harrituta geratu zen zein ote zen, Pierroyer Latur izeneko agedergo ziklista, palesen gora, eutxe egin baitzen Laturrek, geroztik uste dut hauten dutela, Pierroyer Latur. Bizikleta gaineko estiloari dagokenez, buiak mozen tankera du, bizkar kolpeka laguntzen baitie, hankei Pierroyer Laturrek. Atzo etapa irabazitzen Diego Rosa, mendiko liderra. Eta hemen Samuel. Beherakoan hone dauka. Horrega inork edukitzekotan, abiladea aparteko baitu, ausardia bestein bestekoa, beraz, abantaia txori badauka beintza Samuel. Esan berdal ere, Samuelek, errojupekoetan denetik izan duela Euskal Herriko itzulian. Roitziger, elmugan, bosgarren. Minutu eta 5 segundora. Horrek esan nahi du, Adam Yatesek baino etxera kaskarra egin duela. Gailurrean, 6. kilometro eta 6 metrotako mugarrian, 58 segundo atera dizkio Adam Yatesek Roitzigerri, beherakoan gehiago aldu du. Atafo marrapatu du. Beherakoan, dana ez da beherakoan, Zeren, hemen ere diferentzia dago. Hemen ere gaitasun fisikoa jartzen da jokoan eta begira garrapenei. Txirrendulariak aldapa motz batean platera kentzen dutenerako sekulako malkarra dagoen seinale.
Eta hemen denek sartzen dute plater txikia. Beharko sartu? Bai. Beharko sartu. Eta hankak lehertzear, lehen egiten den esfortzuak ez daukalako zerikusirik oraingoarekin. Lehengo garapenak oso bestelakoak direlako oraingoarekin. Eta hor, gorputzak izugarri sofritzen du. Gorputza beherakoan erdioztuta eta nagiantzen ekartzen da, eta gero gorakoan komeria. Mikel! Aldapa gora, Mikel! Mikel Landarentzat azterketa garrantzitsua da. Erlojuaren kontrako saioak ez ditu inoiz lehiatu, baina orain bere burua aztertzen hasi beharra dauka, salkapen nagusitan bere burua aurrean ikusi nahi bat. Erkiago txapelduna. Bigarren da, gaur egun Vandenbroek Bigarren hori tamasi zurra bitan bosgarren postuan amaitutakoa. Ez da, ordea, geroztik ez da batera saltzen eta Joaquin Rodríguezek ekin dio saioari. Itxaropentsu bat osan zuenez, zergatik ez aurten ere Euskal Herriko itzuli irabazi, beraz itxaropena badauka. Bai, nik esango nuke podiumean tartetxo ingo dela gaur, Joaquin Rodríguez. Ere jomuga horixe da. Baina, garaipena amestu edo, amesten du. Zerrega, podiumean zingo zutzu. Koldar Nabil, Koldar, iragarpenetan. Frantziara badaukatu, Frantziara, Pinot, podiumerako. Ordena ez dut eskatuko, gehiagi da. Frantziarra... Nik Purito, esango nuke, Purito. Frantziarrak beherakoan asko galduko du, beraz, podiumean ez du lehenko. Beherakoan uste du, Pinotek asko galduko duela beherakoan. Eta bigarren euskalduna, Pello Bilbao, itzule egin du Pello. Denbora egin zuen eta aurten ere. Iazko bide bera hartuta da Gernikarra. Pero nolako zailtasuna dauden, Irigun zailtasuna daude eta txirrendulariek esan dute. Zebrabideak orain pasa duten horrek ez dauka inolako arazori, baina aurrera xeago gero eskubitera hartuko duten horretan, zebrabidea zeharkatu beharko dute, zeharka gainera eta hor dago arriskua. Eta horrelako egoera bat baino gehiago eta behin baino gehiagotan ere badute. Ezin, atzo gor gelditu omen zen, ala esan dute talde. Ezin zen omen zion Keldermani ezertxo ere lagundu, gor gelditu zelako. Zentronak egindako da Hessing. Minutu eta 37 gaur Ibarren. Van Yates, aurreneko postuan. Broek bigarren. La Brambila hirugarren eta Thibaut Pinot. Hor da Thibaut Pinot. Egitekotan gorakoan egin behar du oso denbora ona La Francesko txirrendularia. Bere gakoa hor dago, baina bera oso motel baldarri biltzen baldin bada, desorekak ez du. Gorakoan egingo du, gorakoan egingo du. Gora ondo ibili da orain arteko egunetan Thibaut Pinot, aurten oso denboraldi politari da egiten Thibaut Pinot. Beherak ondauka azterketa, benetako azterketa, Franseileko liderrak. Azken aldapatxoan Sebastianen hau. Oso da gogorra aldapa hori. Oso gogorra eta esportu bortitza, komplikatua. Hor ere garapen aldaketa izugarria, oso esportu desberdina. Horrek hausten ditu txirrendulariak, helmugara ailegatu baino lehentxeago. Diego Rosa azken esprintean. Oitamaika. Bigarren. Berroite emeretzi segundora atzo etapa irabazi zuen Diego Rosa. Beherakoan gorako baino okerrago, Germin. 30 segundu atzerapena izan du gailurrean, helmugan gehiago beraz. Nahiko egin du, aldapa gora gaur ere. Maila erakutsi du, gorakoan maila erakutsi du. Arako pasar hartuta. Pello ikusi dugu aldapa behera, eta hemen Samuel aldapa gora. Samuelek hauxe dauka zaterik txarrena. Hemen atzerapena handi izaten badu, gero beherakoan asko errekuperatu beharko du. Baina gora atzerapena handirik ez baldin badu, erne gizon honekin beherakoan. Erne. Ausarta da eta batez ere abilezia dauka ikeragarria. Ausardiak ez baitu esan nahi zuzen azkar jisteko gaitasuna dukazunek. Contador. Alberto Contador. 4. Iru itzuli irabazita. Eta errokupekoak 3. 1.
azkeneko itzulia irabazi zuenean, entzun errojupeko irabazi, Toni Martin izan zen aurretik, baina oso mutiko zela bere aurreneko itzulian oinatin errojupeko irabazi zuen. Iraganak dio Alberto Contadorrek irabazi beharko lukela. Iraganeko datuak alderatu ezkero beste donorekin, berak ditu daturik onenak. Beraz, hori Alberto Contadorrek iragana aldauka. Eta konfiantza emateko balioko dio, aldiz, Enaok hori kontra dauka. Pello Bilbao Kajarru Alerreako onena, bigarren euskalduna urtengo itzulian, egun bat izan du dudamudakoa, Pello Bilbao atzo berriz ere maila politian ikusi genuen etapa amaieran eta gustora. Antolatzaileek prestatzako ibilbidearekin, kexak izan dira zenbait aldetan, baina Pello berak oso gustoko ibilbide izan du urten. Joaquin Rodríguez, iazko irabazlea, iaz errojupeko zorarri egin zuen itzulian, iaz Enaori Maillot hori azken etapan kendu zion Kataluniarrak. Aurten zerbait falta izan zaio Joaquin Rodríguezi. Eta parte izan azken unean Joaquin Rodríguez. Eta hor dago, 9 segundora nagusian. Urtean aian bigarren izan zen, Urito Rodríguez, bigarren. 30. Hemen liderra, Sergio Luis Henao, hirugarren ez ekingo dio itzuliko azken errojupekoari Maillot horiarekin kolombiarrak. Aurreko bietan, galdu egin du Quintanarekin, galdu zen Beasainen eta ia zaian Puritorekin. Aurten zertan den Maillot horia errakako azken saioan. 5 lapa gora esan dugu 3, baina gehiagotan ere aurtengo itzulian onena izan dela. Contador baina zertxo bai puntu erdi bat gorago garrastatxun hori erakutsi zuen, aian ere hala erakutsi zuen eta atzo gutxiagotzen izan. Biak parez pare ibili ziren. Beraz, indarra neurtzen hasi ezkero, puntu erdi bat gehiago Enaok izan du, hori hala da. Baina indarra izatea bakarrik ez, indar horien erabilpena egoten da jokoan erlojuaren kontrako saioetan. Eta denek bakarrik, indar horiek bakarrik erabili behar direnean, ez dute berdin jokatzen. Batzuek baldarrago erabiltzen dute, daukatena ez dute erakusten, edo daukaten horren erabilpen txarra egiten dute eta potxe egiten dute garaia baino lehenago, edo ez dute dana ematen, eta beste batzu berriz dutenari sekulako zuku ateratzen diote. Eta horretan, espezialistak eta espezialista ez direnak horretan desberdintzen dira. 54 segundura, Sebastian Henao. Pello Bilbao Ier zorrotza izango da Kajarru Alerrearekin. Pello Bilbao zorrotza irabazteko baita udaberriko favorito klasiko irabazita delako aipatu dugu. Berarentzat ibilbide horiek egokiak dira oso, Euskal Herriko itzulian ederki erakutsi du. Profesionaletako bere estreinaldia udaberriko klasikoa izan zuen Pello Bilbao. Aurkarik, orain bi urte. Gogorra izango ditu beste, diotenez, Valverderean izango nahiak ere bai, eta Movistarrek segurazki, Euskal Herriko itzulian segurazki geldituko zaion arantza, atera nahiko du. Diot segurazki, zaigulako iruditzen, Nairo Quintanak itzulia behintzat irabaziko duenik. Movistar izango da golturako talde bakarra bihar Amorio eta Etxano izango den udaberriko klasikoan eta laburpena eskainiko dizuegu bihar arratsaldean. Dani Navarro! Lenda biziko erdi hobea egin du itzulionetan, bigarren erdia baina. Aurreneko egunean, zorien izan zen Luis Leonek menderatu zuen, eta gero beste agerraldi bat izan zuen Dani Navarro, baina ondorengo egunetan behera egin du bai. Ostegun eta atzo, etzen horren beste agertu. Eta honenen talde txoan ere. Eta taldeko besteak ere behera egin du, Janssonek ere. Azken etapetan. Miguel Ángel López! Turra irabaztakoa, ez Burgosen bigarren etapa irabaztakoa, 28 segundora. Vandenbroeki hartu di aurrea. Adam Yates eta Miguel Ángel López orain aurreneko postuetan. Begira, Fermin, honek ere beherakoan izan du atzerapena. Gailurrean, Yatesek Miguel Ángel Lópezi 2 segundu baino ez dizki atera. Beherakoan 26 galdu ditu, horregatik 28. Berriro diot, beherakoa
orain arte behintzat, alde handiagoa guzten ari da gorakoa baino. Beherakoa, erabakigarriagoa izan daitezke, itzulia lehiatzen ari diren gizonentzat. Berantzkoa da, hemen gako nagusietako bat gaur. Logan Lepli, 10. Hoi urteko gaztea. Denetik izan da urtengo itzulian gazteak nabarmendu dira, zenbait etapetan eta pentsa. Samuel 38 urterekin irabazi du urtean Orion etapa. Kamins bera ere zakur zaharra da. Luis Leon Sánchez ere eskarmentu zondo osatua dagoen gizona da. Ama 6 kilometro terriko ibilbidean Adam Yates. Bai goian, ala helmugan, denborarik onenaren jabe, Britaniarra. 17 minutu eta 59 segundu goian. Eta helmugan 30 minutu eta 6 segundo. Pauwels. Maila honean ibilida. Dimension data taldeko Maila honean ibilida. Atzo esaldian sartu eta gero honen egin hainbeste neutxizien eta txukun, oso txukun, Serge Pauwels. Eskalatzaile peto izan gabe, ibilbide gogor honetan nabarmendu egin da. Minutu eta 27 Serge Pauwels. Eta Pello. Ja, Pelloren kronoa. 30 eta 42 bueltan ibili dela uste dut. Beraz, 10 barruan... Hortxe izango da, Izango da, 10 barruan izango da. Hor behar du Pellok. Bueno, geroxa emango dugu, Pelloren denbora. Ordo amaiotoria, Sergio Luis Henao. Giovanni Visconti, Movistarreko bigarrena. Denbora bonita Viscontirena ere. Eta inoiz nabarmendu errojoaren kontra Visconti. 28 segundora, Giovanni Visconti. Bai. Laugarren Giovanni Visconti. Hementxe du Pello Bilbao. Bueno, Pello gustora indako lanarekin. Hirugarren. Bai, ezeko eta referentzia askori momentu honetan, baina... Alfonso, esaiozu, hirugarren 33 da. Olatu dutela usteot eta, bai, ondo. Momentuz hirugarren denborarik ondena. Ba, ona izan da horre. Bai, egiz esan gustora topatu naz, igora neure ritmoa ondo mantendu dut, puntutxoa gordeo torre ja behin arrate paseta gero horre pasoean hortan emateko, eta bueno, jaitxiran azkenean ba hori, animoak eukiot eskotxetik, suposatzen un denpora nahiko honakin, no? Ni joala eta bueno, arriskatu indo pixka bat, eta ondo, gero behan berriz rekuperatu da sartu nazta azken repetxoa eta variantea ondo aprobetxatu dutez. Posik egoteko moduko itzulia egin duzu? Bai, hasiera baten erun espero saikapen nagusian horra aurrean egotea eta bueno, gustora sentsazioan egin. Ez dago atxedenik eta biharre zornontzera? Bai, ontxe datorre gure kalendario ontxe dator, ze bueno, azkenean itzulia zaila guretako hor punta-puntan egotea eta itzuliak emondako erritmoakin ontxe aprobetxatu behar dugu. Eskerrik asko talimo. Eskerrik asko. Fermin, erabaki oso zuzen hartu dut Pellok, Goruntzakoan, 16. denborarik onen agindu 55 segundura. Eta berakoan arriskatu duenean, eta Goruntzakoan zerbait utzi, gordean utzi, eta arriskatuz, eta mairarako zerbait utzi duelako gero begire 3. postuan 33 segundura, zoragarria berak izan duen jardun bidea. Zoragarria benetan. Gora ipatzekoa. Arrate gainean da, Samuel. Atzoko elmugan orantxe. Pello, inoiz egin duen errojupekorik onena izango da gaurkoa. Eta begira, Pello Bilbaok atzerapena handia izan du, minutu eta 23 segunduko atzerapena izan du, eta gailurrean bada diferentzia, bada aldaketa Fermin, bada aldaketa... Quintana
17 minutu eta 21 segundorekin aurrena da Quintana goian. Adam Yatesena 28 segundo hobetu du. Nairo Quintana honen bestez. Pentsa Pello Bilbao zenbat jandion Adam Yatesi, lehengo referentziarekin, atzerapen handia izan du eta gero helmugan 3. Pellok asko jandu beherakoan. Mikel hemen, Mikel handa. zatian. Azken aldapatxoan Mikel handa. Julian Euskaldunik onena, Pello Bilbao 2. Euskaldunik onena dugu. Orain azken sailkapena zertan den errojupeko bukatuta. Pello Bilbao goratu. Orain etapan 3. dugula behinbineko sailkapenean 33 segundora, aurretik Miguel Ángel López eta Adam Yates dauzka Pellok eta Quintana. Adam Yates 28ra, 30 segundora Miguel Ángel López, Nao Sebastián 52ra eta Diego Rosa 58ra. Berbake orain txelmugan 9. Fermin, 50 segundora. Pello Bilbao goiko sailkapenean 17. da, minutu eta 23ra. Quintana gaur jarri du referentzia. 17 eta 21. Berbaeke, 9. oraingoz. Purito ere gailurrean. Arraten Purito. Horrendi gailurrean ez, hortik gora ere bidea baitago. Eta bide gaiztoa gainera. Kilometro eta 300 metrora dago gure referentzia. Eta dena goruntza da eta askok pentsatuko dute arratera llegatuta egina dagoela, baina ez. Eta eskerrak ibilbidea ezagutzen duten eta aruntzako ere nortean indarra eramaten duten. Bestela, kitxo, hor sasi ordekan eta hor sekulako abiadura galdu daiteke. Eta hor denbora asko joaten da. Sasi ordekan abiadura handien egin daitezkelako metroak, indarra izan ezkero, eta mantxo, indarrik ez bada. Zemugako denborak hemen. Yates, Miguel Ángel López, Pello Bilbao 3. Eta Latour, Roger Latour dator. Antzerri gotzailea. Minutu eta 10 segundora. Bi motorretako adibideak umei teknika erakusteko arraien erakutsi beharko balira. Steve Cummins jarri daiteke batean, aldela nola ibili behar den, eta Roger Latour bestean. Simon Espilak. Katuxako 2. Aurreko urteetan itzulia maila hobe eman du Sabiaga urten baino Espilakek. Honi buruz esan behar nuen, Dani Navarro den alderantzizko bidea egin duela honek. Azken egunetan zertxo bait, zerbait izateagatik goruntza egin duela. Lehen da biziko egunetan guztiz itzalita eta lasterketatik kanpo egon zen esloveniarra, Simon Espilak. Laster behar du Mikel Handak elmugan. Espilak, behinbineko sailkapenean 5. Adam Yates, Miguel Ángel López, Pello Bilbao, Van den Broek eta Espilak. Hor dituzte horrengoz, Bostonenak eibarko elmugan, Pinot, Thibaut Pinot. Esan bezala gure referentzia, arratetik kilometro 300 metrora dago. Ordoa Sergio Lisenao maillot horiarekin, maillot eta kulote horiarekin, azita indigora, arratera bidean. Gogorari da jotzen. Honek garapen luzea eramaten du, baina eraman eta mugitu egiten du. Eta antzeman egiten zaio pedalkolpe bakoitzean aurrera bidea handi egiten duela. Samuel Sánchezen demora, Fermin. Gailurrea. 5. Samuel Sánchez 5. 52 segundora bai. Hori dena ez dago errekuperatzen. Momentu honetan Quintana aurretik edo. Hori dena ez dago errekuperatzen. Beste favoritoak bintzat, Quintanaren inguruan. Hemen anda, hemen Mikel. Purito den denbora gailurrean, Fermin. Purito 4. 48ra. Quintana baino kaskarrago beraz. Minutu eta 18ra. Mikel, minutu eta 18ra. Behinbineko 20. postua dagokio Murgiarrari. Quintana saio ari da egiten, Fermin? Quintana saioa ari da egiten. Samuel Bera. Hemen errekuperatu beharko du gora galdu duena. Asko galdu du, Berantzkoan asko da. Asko galdu du, asko. Baina postuaren bila behintzat, hauxe da bere abantaila, berantzkoa.
31 segundora dago saikapen nagusian, esan bezala gorakoan atzerapena handia izan du, 52 segundo sartu dizkio Quintanak. Beherakoan joko du Samuelek, inork jotzekotan honen joko du. Inorretzatzekotan hau etzango da. Eta Birguneak ondo hartu ere bai. Barrutik sartu, eta kanpokaldera abiedura aldik eta gutxi emotentzeko. Begira hor. Bi jarraien etorri zaizkio eta bigarrengoa desente motelago hartu behar. Gainera, Asturiarra izanik eta oso ohitua dago, baldintza hauetan, aldapetan eta ibiltzen, umetatik ohitu da horretan. Elmugan Reichenbach. Kaskarrantzekoa, ibili den bezala ibiltzeko. Minutu eta 24. Nairo Quintana, Eibarrera ailegatuta. Igoera zoragarria, bikaina egin du Nairo Quintana. Hor dira, igoeran izan diren aldeak. 17 minutu eta 22 segundo Quintanak, 28 da. Gehien gerturatu zaiona Adam Yates. Horatu hor, Joaquin Rodríguez 58 izan da, eta Samuel Sánchez 52 segundora. Nairo Quintana. Sakepen hausen 28 segundora dago Rui Costa. Portugaldarra. Diferentzio hiekin Quintana bera. Demora polita. Thibaut Pinot Fermin. Rui Costa demora polita. Bigarren Rui Costa, Thibaut Pinot Fermin. Laugarren goian. 38 da. Thibaut Pinot goian. Quintanak denbora egin du gero, Quintanak denbora egin du gero. Eta 6. postuen dago, 38 da. Garaipenaren leian sartuta, podiumaren leian sartuta hor da behin Movistarkoa, Eta aldapa motz piko horretan ere, beste ikusi dieguna baino, pedal kolpea handiagoa Erne, bizikleta da zerbait aldatzera edo? Bai, zerbait. Tomas Amezaga mekanikaria hemen dute, bizikleta aldatzen ari dira. Asko aldatuko dute hor. Orain asko alduko dute. Erlojupeko saioetarako bizikleta berezia eman diote Nairo Quintanari. Hor da Tomas Amezagaren bultzada, aldapa gora Nairo Quintana. Aldapa honetan aldaketa nahita egin badute bintzat ez du merez. Nahita egin da. Hala ematen du, baina Zaltzera honen improvisatzen hasiko lasterketan. Aldapatxo honetarako bakarrik, eta hain distantzia laburrerako. Elmugan Adam Yates, denborarik onenaren jabe, bigarren Rui Costa, Erne Fermin gailurrean. Gailurrean kontador aurrena. Eta 23 segundo hobetu du Quintanarena, 23 segundo hobetu du Quintanarena kontadorre. Enaurenak zer dioen, kontador 16 minutu eta 58 segundoko marka jarrita. Horretaz gain, kontadorrek sailkapen nagusian 32 segundu ateratzen dizkio Quintanari. Beraz, alderde hortatik, kontadorrek abantaila handia du. Errenta handia doka, jetxiera Quintanarekin behintzat, jetxieran bere postua mantentzeko. Eta aurki behar du gailurrean enaok, 16 minutu eta 24 segundu, 16 minutu eta 58 egin du, 17tik jetxiden txirrindulari bakarra, Alberto Contador izan da gailur horretan. Zer dion enaok, zer dion enauren kronoak. Zamezera 58 izan da Contadorrena, 20 segundo. Amar segundo orantxe, Contadorren denbora hobetzeko. Ez da llegatzen Contadorrena denborarik onena. Da parte, hemen Kelderman. Elmugan Kelderman. 31 minutu pasatzeko denbora darama. 31 minutu eta 9 segundo une honetan. Aurreko tokitatik kanpora da, podiometik kanpora, Wilco Kelderman atzo maiotoriarekin ibili zen herberetarra. Hogeiteru horren, erlojoaren kontra ondo moldatzen da ibilbide honetan. Ibilbide oso hautsia da espezialista batentzat. Luis Henao, maiotoria. Alberto Contador markarik onenarekin gailurrean. Henao,
Hirugarren, 46 segundora. Alde hundia. Igoeran hori atera eta hori ez dago rekuperatzere. Gizon honentzat izango da, okerra hundirik ez dela Euskal Herriko itzulia. Orduzue goian, Contador, 23 Quintana, 46 segundora, Mayotoria. Adam Yates, Miguel Ángel López eta Pinot. Pentsa erlojoaren kontrako saioa, Fermin, aste osoan gora eta bera ibili dira. Ez da batere alderik izan eta gero bakarka bota ezkero nolako desberdintasuna nabarmentzen diren. Besteren erreferentzierik gabe norbera duen indarra orekaz erakutsi behar denean orduan sortzen dira komeriak, espezialista ez direnentzat. Goiko saikapena kontuan hartuta, Contador, Henao eta Quintana podiumean, ordena horretan. Goikoa kontuan hartuta, leheko ez dut orain bukatu eta leheko bukatu zain. Egon behar dugu. Aurtengo itzulia nola amaitzen den jakiteko. Alberto Contador denen aurretik. Alberto Contador ikusi ditugu aldaketa galantak. Ikusi ditugu beranzkoan desberdintasun galantak, baina hauen artean uste dut ez dela hainbeste hori. Alberto Contador, bere laugarren itzulia irabaztear Espainiarra. Hemen da Nairo Quintana, goian bigarren, goian 23 segundora. Eta hemen, 29 eta 11 segundoko markarekin aurrena, Nairo Quintana. Begira, Quintanak Geitzen denbora, ia minutu batean gozatu. 55 segundo, zehaz mehatz. Atzea eskindu eman dio, Nairo Quintana. Orain arte elmugan denbora ikonena izan den Adam Yatezen markari. Beranzkoan ere denbora atera dio Quintanak Adam Yates. Hemen denao aldapa bera. Bizi arriskuan. Hori dena ezin du konpondu. Horakoan 46 segundu galdu ditu Contadorrekiko, 46 segunduko atzerapena izan du Contadorrekiko. Hori guztia ezin da errekuperatu beranzkoan. Ezin da errekuperatu. Bigarren postuarekin geratu beharko dedu, Sergio Luisenao. Hirugarren ez jarraian, erlojupeko maiota galtzeak da Sergio Luisenao. Marka jarri behar du. Eta hiruretan liderzarekin ekinda gainera azken erlojoaren kontrako saioari. Alberto Contador, hiru itzuli irabaztako Espainiarra, laugarren azakuratzear. Arraten bera, azken erlojupekoan. Goian, bera izan da honena, gaur deskuidan erlojupeko irabaziko balu, laugarren erlojupeko izango duke Euskal Herriko itzulian Alberto Contadorre. Joaquin Rodríguez, goian zazpigarren izan da, minutu eta 11 segundo sartu dizio Alberto Contadorre. Thibaut Pinot, Pinot elmugara. Thibaut Pinot podiumetik kanpora izango da, honen bestez. Eta Purito bere garezti izango du, bere nahia betetzea, podiumean sartzea alegia. Thibaut Pinoten azken metroak dira Ibarko kaletan Thibaut Pinot. Oribe Etxeberria kalean dago elmuga. Oiko elmuga Ibarren, Alberto Contadoria Ibarren sartzen ari da. Jetxiera amaitzen ari da Alberto Contador. Hemen Sergio Luisenao Mayotoria. Alberto Contadorrek orain duen abantaila da gainera, erreferentzibiek izan da gutxixiego arriskatzeko moduan dela. Ez daukala zertan adarrak hausten ibili beharrik, baizik eta tartea dauka, malgutasuna dauka, lasaixiago, seguruago ibiltzeko ere. Txira amaituta, Alberto Contador. Saio ari da egiten beste baina Alberto Contador. Eta aurreko itzulietan ian geratu bada, Paris-Nizan bigarren, Kataluniako boltan bigarren, hemen izango du denboraldiko aurreneko handia Alberto Contadorrek Algarbenen irabazita da, mailagoko etaparekin da palmaresean une honetan Alberto Contador. Elmugan Samuel, podiumetik kanpora Samuel, ez da sartuko podiumen Samuel. Samuel Sánchez, berrogeita emeretzira. Berrogeita emeretzira Samuel. Nabarmen aurrera egin du, 9. zen gailurrean, orain 3. elmugan, orain gozentzat aurrera egin du. Erakutsi du beherakoan, maixua dela. Joaquin Rodríguez izango da aurrena elmugan. Joaquin Rodríguezen atzetik Thibaut Pinot, gero gizon hau Alberto Contador. Eta saio amaitzeko Sergio Luisenao. Azken aldapatxoan Alberto Contador, eta Thibaut Pinot.
Alberto Contadorrek turrerako prestaketa horretan lehendabiziko zikloa ezin hobeto amaituko du. Garaipen batekin eta horrek orain atxeden hartu eta ondorengo prestaketetarako eta turrerako sekulako konfiantza emango dio. Bitzulia hunditan, Worldtourreko bitzulitan, Paris-Nizan eta Boltan bigarren eta gero Eskaloriko itzulien are eta ibilbide gogorragoarekin garaipenarekin amaitzeak asko balioko dio bere psikologiarako. Ondia doka, Alberto Contadorrek urteak daramatza goi mailan, itzulia hundiak lehiatzen ari da buru belarri usteak joan ustea etorri, naiz eta antzematen zaion, bizilegea ala baita, lehengo mailara llegatzea kosta egiten zaiola, baina hor segitzen du. Baina daukenare altua dela, oso altua dela. Eta gaur hemen itzulia irabaztea da beste behin Alberto Contador. Sergio Luis Henao, hau ere jetxierako azken zatian. Iraganak alazioen Alberto Contadorrek irabazi behar zuela, baina jaitxiera horrekin batezekien. Baina hor dago bere palmaresa, hor dago erlojoren kontrako saioan lortutako garaipenak. Hor dago bere eskarmentua, txapeldun izaera, eta hori guztia dana errepiden erakusten ari da Tinkoff taldeko Madrildarra. Haze astea gainera Tinkoff entza Fermin aurreko igandean Peter Saganek Flandriako turra irabazi zuen bezala irabazi eta gaur beste erakustaldi batekin amaitu ez du amaituko, oraindik bihar pairru handi izango da eta Sagan favorito, baina ze astea Tinkoff entza. Joaquin, 30 minutu eta 20 segundo. Joaquin Rodríguez iazko irabazlea. Ia zenbatean geratzen duen Joaquinek. Minutu eta maikara Joaquin, podiumetik kanpora izango da seguruenik. Pinot eta Henao falta dira. Alberto Contadorrek normalean menderatuko du Joaquin. Bai, helmugan favorito nagusien artean diferentzia tikiak ikusten ari gara. 12 segundo atera dizkio Samuel Sánchezek Burrito Rodríguezi. 12 segundo. Azken kilometroan Thibaut Pinot. Hemen erakutsi behar da teknika bihurgune hauetan eta horretan ez da oso ondo moldatzen Thibaut Pinot. Bakarrik ez behintzat. 29 minutu eta 20 segundoko krono darama Thibaut Pinotek, beraz. Izango du. Franseieko Thibaut Pinot. Lehen baditu bi itzulia horreneko 10 bukatuta, aurten lortuko du. Itzulian inoiz lortu duen posturik onena. Horreneko bostetan sailkatu nahi zuen. Helburua hori beteko du. Hortxe biliko da. Thibaut Pinoten kronoa, 29:50. Horren ditartetxoa falta zaio. Eta hemen Contador, azken kilometroan, Alberto Contador. Etapa eta itzulia irabaztear Alberto Contador. Laugarrenez erlojupekoa eta laugarrenez itzulia. Thibaut Pinoten azken metroak, 30 gora joan da. Ondo joan da ia da. Thibaut Pinot, azken pedal kolpeak aurtengo itzulian. Astraketa polita egin du. Minutu eta 4 segundora Thibaut Pinot. Joaquin Rodríguezen aurretik da Thibaut Pinot. Sailkapen nagusian. 9 segundo besterik ez daude. 5 metro Alberto Contadorrentzat. Contador eta Henao geratzen dira. Oian Contador izan da honena. Alde hundiarekin gainera. Bigarren izan den Quintanari, 23 segundos hartu dizkio ea helmugan. Oraintxe Toribio Etxeberrian. Eta orain digo 29 minutu zazpitik. Esprinta dauka, Esprinta dauka Nairo Quintanarena botatzeko. Berakoa motela gobilira Alberto Contador. 29 dago Nairorena. Bai, botako du. 5 segundo batik. 5 segundotan hobeto. Baina berakoan Quintana hobeto, Gailurrian 23 segundo atera dizkio. Eta orain 5 bakarrik 17 jandizkio. Ez genuen esango Xabiaga berakoan denbora sartuko Quintana atera dio. Segure aski tarteak eta referentziak zituenez lasaixeago jetxi da, hainbeste arriskatu gabe Alberto Contador. Contador denborarik onena eginda, bigarren Quintana 5 segundora, hirugarren Dan Yates, 53 ja zulo handia dago. Quintanaren eta Yatesen artean, bigarrenaren eta hirugarrenaren artean. Henao geratzen da. Podiumeko postuetan,
Contador, Quintana eta Pinot une honetan, baina jakina, Henao falta da. Eta gailurrean, Quintana berak 23 ateratzen zizkion Henaok hori guztia. Quintanak errekuperatu ez duena, Henaok ezin du errekuperatu. Beraz, Alberto Contadorrentzat itzulia, inolako zalantzari gabe. Oraindik minutu inguru dauka, baina alare saio polita egingo duen Henaok, Goi, gailurrean baino hobea beherakoan honek ere, Gailurrean baino hobea beherakoan. 6 segundora dago Contador Henaoren gandik saikapen nagusian. Hogeita bederatzi minutu eta 19 segundo zazpiti sartu beharra duka honen bestez, Henao. Eta ez sartu. Hogeita bederatzi, 19. Quintanak segurazki bizikleta aldatu izan ez balu, Fermin, ikuste dut berarentzat izango zela Erlojoren kontrako saioa. Hor uste dut, irabazi baino galdu gehiago egin dutela. Hemen da Henao, hirugarrenez, azken Erlojupekoan itzulia galtzear da. Segundu gutxigatik baino berriro ere ies egingo dio. Berakoan hobeto, ies egin dio, hogeita bederatzi. Oraintxe egingo dio, oraintxe. Egin dio ies. Baina gutxigatik oraingoan ere. Hor da Sergio Luis Henao. Hirugarren Erlojoren kontrako saioa, nagusian bigarren. Eta Quintana hirugarren nagusian. Beraz Pinot, podiumetik kanpora. Contador, Sergio Luis Henao eta Quintana izango dira azken podiumean aurtengo itzulian. Espainiar bat aldamenean Kolombiarrak dituela izango dugu. 56. ekitaldiaren amaieran. Beste behin bigarren Sergio Luis Henao. Beste behin maillot horia erantzigin behar Erlojupeko amaituta. Hor duzue. Etapa. Contador, post segundora Quintana. Ondoren Henao 18, 53 dan jaitz, Samuel minutu eta Laura. Beranzkoan, Quintana eta Henao Contador baino beto ibili dira, baina segurazki Contadorrek ez duelako hainbeste arriskatut. Segurazki diot, goroa, diferentzia handiak atera baititu. Beraz, indarrak neurtzen hasita, Contadorrek, uste dut, lege honez zeramango duela bere 4. Euskal Herriko itzulia. Beranzkoan, indartsuago izan baita, Quintana, Henao eta beste guztiak. Gorakoan buru izan da Contador. Horretan ez da zalantzarik. Beherakoan, bakoitza ze jarrera izan duen, hori eure jakingo dute. Kontua da, etapa eta itzulia Contadorrentzat direla. 4. irabazi du Erlojupekoa, 4. itzulia. Azkeneko itzulia Erlojupekoa irabazi gabe, lortu zuen. Toni Martin izan zen, azken Erlojupekoan buru. Baina helburua hemen itzulia zen, hori lortu du. Etapaz gainera Alberto Contadorrek. Paris-Niza eta Volta bigarren amaitu ondoren, hemen du denboraldiko aurreneko handia, Euskal Herriko itzulia. Lehiatu dituen itzuli guztiak, aurten lehiatu dituen itzuli guztiak podiumean amaitu ditu gizon honek. Algarbe, etapa eta 3. Paris-Nizan bietan, Paris-Nizan eta Voltan bigarren, eta Euskal Herriko itzulia. 4 itzuli lehiatu eta 4ak podiumean amaitu ditu azken urteetako itzuli handietako txapeldunik onena. Henao, sakepen nagusian, 12 segundora geratu da. Quintana, 37 segundora. Pero Pinot, minutu eta 13, ja, tarte handia dago. Joaquín Rodríguez aurten, 5. minutu eta 22 segundora. Samuel, 6. minutu eta 29. Rui Costa izan da 7. 2 minutu eta 19. Ondoren Espilak, 9. Kraduk eta 10. Kelderman. Euskaldunik onena Mikel Landa, 12. 2. Euskalduna, Pello Bilbao, 17. Nairok egin du izugarrizko urratsa sailkapenean. 6. postutik Nairo Quintana 3. postura. 3 postu aurreratu ditu Erlojoren kontrako saioa. Orduzen nagusia,
Hor dituzte aipatutako postuak Kontadorren hau eta Quintana podiumean. Thibaut Pinot inoiz itzulian egin duen posturik onenarekin aurten hirugarren honen bestez aurreneko 10etan. Joaquín Rodríguez iazko irabazlea aurten 5. Eta 6. Samuel geratu da. Samuel Sánchez Orion etapa irabazita azken sailkapenean 6. postuan. Rui Costa 7. Espilak 8. Kradok 9. Eta Maillot Horiarekin ibili den Kelderman 10. azken sailkapenean. Mikel Landa Euskaldunik onena 12. Berbaeke, Luis Berbaeke gaztea 11. Reichenbach 13. Latour 14. Villermoz 15. Eta Pello Bilbao 17. 16. Visconti da, 17. Pello. 18. Molema, 19. Pauwels, eta 20. Miguel Ángel López. Azken 2 urtetan baino askoz ere diferentzia handiagoak izan dira aurreneko 10etan. Pentsa, 10. aia 3 minutura, eta lehen urtean esate baterako Thibaut Pinot minutu eta 33 segundura sailkatu zen. Eibarren da Euskal Herriko itzulia, Eibarrek eman dio amaiera urtengo ekitaldiari. Iaz podiumen izan ziren gizonen artean, Purito eta Enlauren artean 13 segundo izan ziren, Jon Izagirre 29 segundora geratu zen. Orain 2 urte Kontadorrek azkeneko irabazi zuenean Kiakowskiri 59 segundo sartu zizkion, Peroti minutu eta 4. Kontadorren itzulietan esaterako Saiaga bere aurreneko itzulia 2008ko izan zen. Kader Evans izan zen 2. minutu erdira. Eta bere 2. itzulian Toni Kulon izan zen 2. 20 segundora. 30 segundora barkatu. Gaur Sergio Luisenao 12 segundora. Horze, etapa eta itzuli irabazituen Alberto Contador. Azkeneko egunean erakutsi du bere txapeldun izaera. Gaur beste dozeina kaso, urduritasuna jo eta bere mailatik bera utziko zuken Alberto Contadorrek urte asko daramatza lasterketak lehiatzen. Oso ataka estuak izan ditu. Oso estuak bizikleta gainean eta bizikleta gainetik kanpo. Eta hor izaera zaildua dago. Edozein egoerari aurre egiteko adorea duen txirrendularia da, bere burua ondo ezagutzen duena, esfortzuak egoki egiten dituena, eta hori guztia uste dut, ñabardurek garrantzia hartzen duten garaian, Alberto Contadorrek askotan erakutsi zen ditu eta gaur da beste adibide bat. Kadentzia. Altua. Oso altua. Ez da gutxi gailegatu hori. Horregia da, goitipera atorrela eta kadentzia altua eramatea normala da, baina azken aldapatxoan ere pedalkolpea ikustaio eta batez ere igoerak erakusten du oso indartsu ibili dela. Berak egin baitu denborarik onena arrateko gainean, horrexako dagoen mugarrian. 23 segundo atera eta gainera Nairo Quintanari. Gero elmugan izan duena bainore, haundiagoa, dezentez haundiagoa. Beraz, garbi dago Alberto Contadorrek igoeran irabazi du, eta besteak beheranzkoan gerturatu zaizkio. Beraz, biek izan dute garrantzia. Horrela, Alfonso, hementxe dugu aurtengo garaile Alberto Contador. Bueno, Alberto, enhorabuena por tu 4ª victoria en esta vuelta al País Vasco, en una crono donde has demostrado tu carácter de campeón. Muchas gracias, la verdad que estoy contentísimo. He trabajado muy duro este invierno para llegar en un buen estado de forma
Todas las carreras he estado muy bien, pero ha habido un par de ellas que se me han escapado por segundos, quizá porque no hay una contrarreloj o por otros factores. Y bueno, en este caso pues la verdad que sí que ha podido ser la victoria, estoy realmente contento. Una crono donde has marcado el mejor tiempo en Arrate y luego en el descenso, que estaba muy peligroso, me parece que no has arriesgado demasiado, ¿o cómo ha sido? Sí, me han dicho por la radio, llevo unas diferencias bastante grandes. Con Henao creo que me han dicho que se acaba sobre 50 segundos, con Quintana creo que 20 y tantos. Sabía que él estaba lejos en la general, bueno, al final hemos podido ganar también la etapa, sobre todo en lo que iba pensando en la general, y no quería cometer ningún error e irme al suelo, eso era lo peor que podía pasar. Y bueno, al final pues cuando había terreno apretábamos a tope y hemos podido mantener la distancia y conseguir la victoria. Este primer ciclo de la temporada termina de la mejor manera, ¿no? Después de haber sido segundo en París-Niza y en la Volta. Bueno, pues sí, de manera inmejorable, ¿no? Como dices, toqué el poste pues en París-Niza, en Cataluña. En París-Niza al final no se pudo ganar, pero me quedó un buen sabor de boca la última etapa. Yo creo que fue una etapa bonita para todos los aficionados. Y aquí en esta vuelta pues venía con el objetivo claro de conseguir la victoria. El otro día me podía pensar y ha habido bastantes carreras que he ganado en diferentes ocasiones, pero nunca había conseguido ganar 4 veces una misma carrera. Y mira, la vuelta al País Vasco pues ha sido la primera. Y la última y obligada, ¿será tu última vuelta al País Vasco aquí? Pues quizá me estoy replanteando el futuro. Y quizá continuemos un poquito más, ya veremos. Vale, pues, gracias. Hogeita hamairu urte ditu eta esan genuen, emanaldi batean esan genuen, bere etorkizunaz zalantza egiten hasita ote dagoen, esan zuen hau izango zela azkenekoa, baina geroztik aldatzeko asmoa ere meditetan antzeman zaio, berak bere taldetxo bat antolatuko ote duen eta beste urte bat egingo ote duen pelote profesionalean. Ikusiko dugu zertan den itzuli irabazi duen Alberto Contador eta Ordo Alfontsok beste behin iaz bezala urten ere bigarren amaitu duen Sergio Luisena. Horrela, Alfonso. Bueno, Sergio Luis, tercera vez no ha podido ser. Hombre, otra vez tercero. Bueno, segundo, ¿sabes? Bueno, mi tercera no fue la vencida, será la cuarta, la quinta, pero bueno, la mejor actitud y orgulloso siempre de lo que entrego y hago. Una crono difícil la de hoy, ¿no? Dura, exigente, sobre todo la subida y cómo gestionar la bajada por la lluvia, pero creo que bien, perdimos ante un excelente rival, digno de mirar por la forma de correr, su amor propio. Es un justo ganador y bueno, yo creo que hace un podio bastante bonito también. Era difícil arriesgar en la bajada, ¿no? He arriesgado lo que más podía, tomando lo que veces más iba más del límite, porque sabía que estaba jugando la carrera, pero bueno, es todo lo que pudimos dar, como digo. Perdimos ante un excelente rival, como es el señor Alberto Contador, y contentos, porque cualquiera afirmaría ser segundo otra vez acá. Enhorabuena y gracias por la buena vuelta que nos has ofrecido. A ustedes. 28 segundo handizkio beherakoan Alberto Contadorri. Arriskatu du batek, eta beste gutxiago, 28 segundo handizkio hoxe arriskatu duela. Hausten garaipenik gabe da oraingoz, Sergio Luisenau garaipenetik gertu bai ibili da, behin baino gehiagotan joan zen larun batean gaur 8 Miguel Induren sarian, bigarren izan zen Jon Izaguirrek menderatu zuen Puiko aldapan. Bai, Fermin. Aurrera, Alfonso. Orain gurekin Nairo Quintana. Bueno, Nairo, al final se ha podido acabar en el podio después de hacer una gran crono. Bueno, hemos hecho una gran crono. No hemos podido ganar, Alberto está muy fuerte, pero estuvimos muy cerca y es lo importante en cara a lo que viene. Pienso que terminamos en el podio y es un gran balance, a pesar de que durante la semana pues no pasamos del todo bien. Tuvimos 2 bajas de 2 compañeros muy importantes y eso nos dificultó bastante. Has quedado por poco sin la victoria de etapa. Sí, bueno, con un mal sabor por la victoria de etapa, pero bueno, seguimos adelante y seguimos preparando para lo que viene. Quizás si no hubieses cambiado de bicicleta hubieses conseguido la victoria. Bueno, al final nos la jugamos de esa manera
y no nos salió, pero por lo menos intentamos y vamos probando para más adelante. ¿Con qué sensaciones termina Nairo en esta vuelta? No, terminó muy bien, terminó mejor que lo que comencé, porque cuando comencé estaba un poco mal, estaba todavía con el virus que nos había afectado a gran parte del equipo, y terminar de esta manera pues es bastante agradable, ¿no? Te deja buen sabor de boca porque me pude recuperar en menos tiempo de lo que esperaba. Gracias y enhorabuena. Gracias. Hirugarren azken podiumean Nairo Quintana, etapan bigarren izan da, 5 segundora geratu da. Zein dakit, biciketa aldatu izan ez palo. Horrekin beharko dugu. Orain aztertu egin beharko da hori, aztertu beharko dute beraiek, taldekoek batez ere, bizikleta aldatu duten lekutik helmugara ze bat denbora behar izan duen berak, eta bestek ere ze denbora pasa duten. Segurazki aztertu da izango zuten, gutxi gora bera, ze aldaketa izan zaketen. Probaren bat egin da izango zen. Eta beraien ustez, onuragarria zelakoan egingo zuten. Baina, horrelakoetan, ez dago oso zehaztua, baina 20 segunduko atzerapena igual izaten da batzuetan. Egia da, desente bultzatiola Tomas Amezagak ere, eta abiadura askorik ez du galdu, eta gero atzeko gurpile lentikurra eraman du, beherakoan aerodinamikak hor laguntzen du, baina ez dakinik hainbeste segundu egon daitezken hain tarte txikian. Kilometro gehiago izan balituzte behar bada bai, baina kilometro gutxi izan dira, eta gainera batzuk bihurguneak eta bar, eta hor ja abiadura moteltzen denean aerodinamika garrantzia galdu egiten du, beraz nere ustez, ustea besterik ez da, eta horrelakoetan kontuz hitz egin behar da, daturik ez daukagulako horri eusteko, baina uste dut atzerapena handixeago izan dutela mesedea baino, Txapela buruan, Alberto Contador Euskal Herriko itzuliko podiumean laugarren itzulia irabazita 5 taldearen garaipena. Ordu maiotoria Alberto Contadorrek esan du Euskal Herriko itzulia lau aldiz irabazita, bera laserketa udela gehienetan irabazi duen proba. Ez du bera gaipurik eta egiten, baina Alberto Contador txirrendulari gisa Euskal Herrien eginekoa da. Eta ez ezagun ahaztu, bere gaztaroan afizionatu mailan, Iberdolan eta ibilitzela, Azpeitian bizi izan zela, eta beraz, izango dugu etxeko errepidetan dabilenik, berak hori sentitzez badu, baina hemen inguru hau bintzat ezagutzen du, eta Euskal Herriko txirrendularitzaren onurak, hemen dagoen egitura sendoaren onurak eta jasoa da Alberto Contador, eta orain ikuskiztunak ematerakoan ere gustatut, zituen zorrak kitatu dituela lau garaipen lortuenak ere. Giro irabazi zen Alberto Contadorrek. Turrean izango da, beste behin turrean, turra gero bosgarren bukatu zuen. Azken turretan podiumetik kanpora geratu da Alberto Contador. Orain 3 urtekoan laugarren geratu zen podiumetik gertu. Horda nagusian ustekabekoak Usabiaga, batetik Kradouk, Lawson Kradouk, Cannondale taldeko gizona, dena aipatu ditugun Berbaek, esan omen eta hoiekin batera, uste dut, azpimarratu beharrean garela, Olturreko sailkapenean Sagan da buru, guantzen igandean Flandriako turra irabatzen Peter Sagan, bere taldekidea Contador, bigarren, Richie Porte hirugarren, 329 Saganek, 280 Contadorrek, 222 Porte, gero Henao, Nairo Quintana, Kantxelara, Van Avermaet, Van Marke, Demar eta Simon Gerran samargarren. Eta Olturra jarraipena bihar izango du, Palirrube hundiarekin, Arbietako azken klasikoa izango da Palirrube, Ardenak izango dira datorren astetik aurrera, bihar 8 Amstel Gold Race, Ardenetako horrenekoak goratuz, zuzenean eskainiko dizuegula. Eta Euskal Herriko aste magikoa errematatzeko bihar, Amorebieta Etxanon, Udabarriko klasiko izango da. Arratsaldean laburpen eskainiko dizuegu, gero
gogoratu datorren astean emakumeen bira izango dela, asteartean Durangon atariko gisa egiten den Durangoko klasikoa, asteazkenetik igandera emakumeen bira, egunero laburpenak izango dituzue ETV baten, bihar 8 amaituko da emakumeen bira, Portugaleten izango du helmuga aurten emakumeen birak, eta Portugaleteko etapa zuzenean eskainiko dizuegu, eguerdian izango da emakumeen birako azken etapa, eta bihar 8 arratsaldean Amsterrekin izango gara berriz ere, zuzenean ETV baten. Maio zuriarekin, beste behin bigarren sailkapenean, amaitutako itzulietan Usabiaga Quintanak irabazi zuenan 3garren, iaz bigarren, aurten bigarren postuz, hau ere Usatuta dago bai, errematatzailea ez da. Bai. Baina begira ze mailetako txirrendularien artean gelditu den, Azken urteetako itzuli handietako espezialistarik handiena zalantzarik gabe Alberto Contador da, azken turretan bigarren postuen sailkatu eta Giro irabazi duen gizona atzetik du, beraz uste dut oso goi mailako, ezin goi mailagoko podiuna duela aurten eskolareko itzuli. Bai. Alfontsa aurrera. Bai, gurekin dugu Mikel Landa, eskaldunik onena aurtengo itzulian. Bueno, Mikel, garrastatxun irabazita gero, liderra dituta gero, zapore onarekin bukatzen duzu aurtengo itzulia. Bai, oso ona, espero nuena baino gehiago lortu dut. Kriston esperientzia izan da niretzat, egunero saltzan ibiltzea, baita ikusleen babesa sentitzea niretzat oso sentsazio berezia izan da, eta oso pozik, oso indartuta etetzen da izan mendik. Girora bidean, prestaketa ezin hobeto. Bai, dudazkorekin etorren, eta, bueno, ikusi dut bideonean nabilela, eta mendik aurrera motivazio handiagoa daukat lanean jarraitzeko. Gaur taldearen pena, nauk ezin izan duela irabazi, itzulia. Bai, pena, azkenean, lider irten da, aldapa gora uste dut, oso indartsueten entarikoa zela, baina azkenean, Contador bezalako espezialista batek, irabazi indio. Eskerrik asko eta gozatu. Eskerrik asko. Amabigarren Murgiarra sailkapen nagusian 3 minutu eta 19 garrastatxoko etapa irabazita, Mikel Landa pozik, mendiko mailotarekin Diego Rosa atzo arraten etapa irabazi zuen italiarra. Arrateko gainean bigarrena, ze garaipena. Eta ze txirrindulari Buizkai Jaun Andreok atzo eta errojupekora bueltatu Usabiaga, Contadorrek irabaztea ez da ustekabeko ez da. Irabazteko zerrendan buru-buruan genukan Contador. Estatistikek alatzeko. Ustekabeko izan da, jaitxieran, Enauk edo Quintanak berak Contadorrek baino denbora hobea egitea. Hori izan da ustekabeko. Ustekenen gorakoan Enau izan zitekeela, honena, beherakoan Contador artistara geizten, eta beherakoan Kolombiarrekiko behintzara abantaia izango zuela segurenik Contadorre, alderantz izan da. Nik uste dut, gure iritzia da plazaratu dugu eta Contadorrek berak ere ala du. Nik uste dut arrazoia dagoela injustu ere, Alberto Contadorrek gorakoan diferentzia handiak atera dituela. 23 segundu Quintanari, 46 Enauri, beherakoan oso zur jokauta ere 46 segundu galtzerik ez zeukan inondik inora, beste inork ez du hainbeste galdu. Beraz uste dut horregatik, galgak beste kasu batzuetan baino gehiago sakatu dituela. Pentsatzen du nik, igoeran, haien gainean egon izan balitz eta garaipena arriskuen eduki izan balu, orduan azkarrago jaitsiko zela. Hori da nik uste dudana. Zeren izatez behintzat, Alberto Contador ez da Quintana eta Henao baino motelagoa beherantzan. Beraz, arrazoiren bat topatzen hasita, niri behintzat hori okurritzen zait, eta berak ere ala aitortu du, batzuetan txirrindulari guztiek ere badakite. Analisi oso sakonak ere egin beharrean, zerbait esan eta aurrera ateratzen, baina uste dut kasu honetan arrazoi nagusi hori izan dela. Zuhurtzia jokatu duela, arriskatu gabe, eta bere gaitasuna, goruntza izan duen gaitasuna, iaia nahikoa izan duela, laugarrenez Euskal itzuli eramateko. Hor duzu Sergio Luis Henao, 3garrenez, maiotoriarekin ekin azken probari eta erantzi beharren izan da gaur ere, Sergio Luis Henao. Postu onak asko egiten ditu, irabazi nekez, Iaz Poloniako turren etapatxo bat irabazi zuen. 2013an, izan zuen urte polita, Algarben etapa irabazi eta gero Euskal Herriko itzulira etorri eta beste bat irabazi zuenean, bere aurreneko itzulian. Eta Botela esterrean, Usabiaga itzulia amaituta, ibilbideaz
zer esan behar dugu ibilbidea, hasi aurretik badizu, zertan aditu ginen, gogorra, oso ibilbide gogorra, gehiegi ezotezen izango bat eta beste kontua da ikuskizuna izan dugula, egunero izan da ikuskizuna, Gasteizko etapa, ez izatea guztu, guri behintzat, guri mesede egin digula, bestera bateko jarduna izan da errepidean, Arabako etapan, eta emozioa, izan du gaurten ere lasterketak. Beraz, ziurtatu egon da, eta ibilbidea oso gogorra izan da, baina ikuskizuna eskaini du. Aurreko urteetan ere, azken unera arte emozioa egon da, hain ibilbide gogorrik gabe. Eta nik uste dut. Egutegien izaten diren lasterketa guztiak kontutan hartuta eta gaur egungo txirrindularitza erreparatuta eta barrutik begiratuta, azken kilometroetan mendatea jartzea nahikoa dela ikuskizuna izateko. Aurreko kilometroetan egoten diren mendatoiek ezer gutxi ematen dutela. Beraz, uste dut, lehen da biziko 5-10 postuetan ibili diren gizonek indartsuenentzat, gogortasun ekstra horrek ez du aparteko eraginik izan. Diferentziak pixka bat handixiagoak, baina beraien arteko kalte handirik ez da izan. Hori bai, uste dut, pelotoiera 80-90-rentzat, mendate batzuk sobera egon direla, haiek izugarri sufritzen dutelako. Beraz, uste dut, nik egingo nioke nabardura bakarra da, azken kilometroak baino lehenago egon diren mendate asko, nire ustez alferrikakoa direla ikuskizunari begira. Badakit mendate horiek nekea eragiten dutela, eta gero amaieran diferentzia handixegoak izan daitezkela, baina ez da diferentziarek izan. Eta ikuskizuna ziurtatzeko uste dut, aiastia nahikoa dela, ikuskizuna ziurtatzeko la piedad nahikoa da azken kilometroetan kontroleza izateko eta mugimendu izateko, eta nik uste dut gakoa hor dagoela. Azken kilometroetako gogortasunak sasi esprinterri aukera ematen die, baina etapa izteri ere bai, eta hor sortzen den talka horrek, hor sortzen den bide gurutze horretan dago gaur egun txirrendularitzaren ikuskizuna. Eta gero, garrastatxu, mendate oso luze izan gabe, zoragarri iruditu zait. Ez da gainera alako sarraspenik izan, garrastatxu nahiako malkarrean atzo egintuten hemen matxaretik gorako igoeran. Nik uste dut astebeteko itzuli batean, garrastatxuren moduko amaiera bat, arrateko santutegieri bere ohorea egitea. Eta beste azken kilometrotako mugimendua eskaintzen duten mendatetxo batzuekin, itzulia zoragarri izan daiteke. Zoragarria da. Zerbait ikutzen hasi eta honen polita izango litzateke, zereginik baina polita izango litzateke, bihar arrateko etapa. Atzo gintzuten etapa, bihar. Bezperan errojupekoa printza, konta horret hau beste jarrera batekin izango lirateke azken etapa horretan. Nik uste dut emozio gehiago izango dutela. Eta jendeak gehien bat buruz-buruko lehiarekin gehiago horretan. Eta esan dugu, aste guztia gaurko egunaren zaino da. Aste guztia, konta horrek errojupekoa zeukan buruan eta errojupeko artetzela mugituko esana zen. Nik uste dut formula aldaketa batzuk probatu daitezkela. Eta erlojuaren kontrako saioa iruditzen zait, 10-12 kilometroko erlojuaren kontrako saio lau bat nahikoa dela beste itzuli gehientsuenek egiten duten moduan. Eta han gainera diferentziak oso txikiak izango lirateke, eta zuk diuzun azken etapa hipotetiko arrateko amaiera horrekiko lagundu egingo luke gainera. Espezialitate hori ere jorratu behar da, baina aldela diferentzia txikiak utzita. Zeren bestela, diferentzia handia nahi baldin baditugu, jarri 25-30 kilometro eta lasterketa hankitxo guzti salduta gelditzen da. Nik uste dut ikuskizuna saritzeko beharrezkoa dela. Azken kilometroetan mendatetxoak, ez azpi kilometroak, mendatetxoak, erlojuaren kontrako saio labur eta laua, eta gero amaiera, igoeran amaiera pare. Etapa guztalde, kilometro aldetik eta oso egoki. 160 kilometro inguruko saioak izan dira, laburra batzuk, bat luzeagoak, luzena etzen 100 kilometroa llegatu. Eta eskatzen hasita eguraldia. Bai, eguraldia. Alde lauexeago. Hori ordea usadiaga. Ez da gure esku. Eta eskerrak. Ez da gure esku. Espera, aurreneko ikamika, mintzizango du. Gure hartan, gubiok, aurrenekoa. Lero gehitxo, errea, egoitze puntu ondiegia, denetatik izango entzateko. Horre euskaldunik onena, Mikel Landa. Ondia egin du Mikelek, ondia egin du. Iaz ere egin zuela, aurtengo iazkoa, ondiagoa izan da. Ondiagoa. Kirol maila ondiagoa eskatzen zuen erakustaldi eman zuen Mikel Landak. Beraz, ez dakigu, eta lehenkoan esan genuen txirrendulari honekin, ez dakit bestentzako erabiltzen den logikak balio duen honek hasta berezia duelako, artista eta magia duen gizona delako.
baina iazka baino puntutxo bat gorago baldin badago, horrek esan nahi du, behar bada ondoren etorriko denare, hobea izan daitekela. Baina Mikelek gora egin du, arazoak arazo, lehen urteko neguan eta urtengoan antzekoak izan ditu. Baina kirol mailan, bere maila fisikoan, puntu bat gora egin du. Beraz, bide horretatik jarraituta, ondorengoa hobea izan daiteke. Hirugarren taldea du Mikelek, Sky. Euskal Euskadirekin Burgosen estrenatuten bere mailota, lagunan lan irabazita. Eta gura ere iaiak arrastatxun moduan irabazi zuen. Antzera. Gero Astanarekin, jasko araipenak, itzulian, giroan, bueltan, eta Skyrekin itzulian. Itzuli ondi begira, lehen gurteko izarretako bat izan zen. Ondi Mulanek ere zeresan ondi eman zuen Espainiako bueltan, eta Mikel Landak Italiako giroa. Euskaldunak saikapenean, Mikel Landa 12garren, Pello Bilbao 17garren, Aimar Zubeldia 71garren, Igor Anton 75garren, eta David López 72garren. Bederatzi ziren, Etxabarrin, postek amaitu gure. Lastrak ere bai. Jonathan Lastra, hori da, osakepenen ere bai, zagoen arre, hori da. Lastra gainera, mendiko saria egun batez eraman da eta bere arrastoa utzita. Handi eta frailek etxezinen atzo. Eibarko podiuma, itzuliko podiuma, eta plazan. Nagusiko hirugarrena, Nairo Quintana. Torrean bialdiz bigarren. Giro irabaztako gizona. Bi urteko giro irabazitzen Nairo. Berriro turrean izango da. Movistarre Jon Izagirre izan zuen podiumean, aurten Nairo. Izagirretarra, goratu, ondo direla bentzat, bihar Amorebi eta Etxanon, udaberri klasikoan parte hartzekotan dira. Aipa izan gutela arantza barruan, Fermin. Bihar arantza ateratzeko gogo izango dira Gorka eta Jon Izagirre. Haiek hartu zuten kolpea eta ustekabeko. Haiek eta guk, denok Usabiaga. Gaur sorti Jonek, Izarran induren saria ala irabazi eta Zeropen hundiekin ginen. Hortxe, Juan Luis Larrea, Sabadell Gipuzkoanako Hortxe hundiera gintzen. Zuriko pelotoian. Quintana berak aipatu du, galera hundia izan dela taldearen zat, Izagirretarrak ez izatea. Beste talde jokorako eta Jon Izagirrerekin beste kontu bat izango zen. Atzo ere sortu ziren zenbait abagune talde jokoa egiteko eta Sky taldeek egin zuen, Mikel Landa eta David Lopezekin aurrera bidali, giroena hotzi zuen, eta ibilbide polita zen Jonek, oso ibilbide polita eta kronoa pentsa, euria, Fermin, Jonek, gauza asko zituen alda. Una, Jonentzat, gauza asko zituen alda, Jon Izagirre. Bueno, Jonek izango ditu itzuli gehiago. Frantziare duen eman behar zaio, horrelakoetan gabe etortzen den. Etortzen den ez dago. Late izatu eta kitxo. Hartu eta aurrera. Bigarren sailkatu, Juan den urtean Joaquin Rodríguez Nantutik, aurten ere bigarren, aurten ere berriro. Bigarren sailkatu, eta Jaun Andreo hor dira bi kolombiarrak. Sariori entregatzeko. Henau eta Quintana bigarren da hirugarren eginda aurten. Pedro Sánchez, solo gaiztoa. Eta laster izango dute erdian, Alberto Contador. Miguel de los Toyos, el subdirector general de Sabadell Guipuzcoano. La talde de Eibar respectivamente que van a entregar el premio al vencedor de la vuelta. Behar dugu, datozen urteetan ere, irudi hau bera, Fermin. Irudi honetako batzuk bai oraindik. Urte batzutan, ondo direla mintzat, kolombiarrak oraindik gaztea dira. Contadoria. Txerrendulariak batzuk ikusiko ditugu eta herriagatik nioen, Eibarko herriagatik. Eibarko zulo hori ikusiko ditugu eta datozen urteetan ere Juliaren amaiera hemen izango baita. Eta Jaun Andreo, Eibarko kaletan gaur. Txapela buruan Alberto Contador.
Lantatuko diete, hobe. Berrogeita hamasei garren itzulia berea du Alberto Contadorrek. Arratsaldeko bosteterdiak. Para Nairo Quintana. Laster esango dugu agur, gero gogoratu. Eta duzela biritako finala izango da gaur. Bilboko Bizkaia frontoian. Elea zuzenean. Eskainiko dizuegu osorik. Hor da, aurtengo podiuma. Eta hor dute agurra. Lantzareri begira idu. Nairo Quintanak hori hanka jokoa esan da. Txaloak, Euskal gaude, esan dute, Euskal gaude, agurra, txapela buruan Contadorrek. El aplauso fuerte, Alberto Contador, ciclista del País Vasco, segituane, Champaña eskutan hartu da. Bueno, Contadorrek orain atxeden izango du. Atxeden izango du Contadorrek. Nao, gardenak uste dut egin behar dituela. Quintana orain jarraitu behar duka, pixka bat. Quintana gero izango du. Atxeden alditxoa turra egin behar du. Nairo Quintanak eta aurrez gutxi lehiatuko dabil. Zentu hau irugarren lasterketa izan duela. San Luis egintzen aurrena eta gero volta, irabazi eta itzulia. Aldiz lau egin ditu Alberto Contadorrek, orain atxeden aldia eta gero ohiko legez altuerako konzentrazioa eta egingo du, azken 2 urteetan egindako moduan, eta bere azken ukituak prestaketari, urra baino lehenago ondo dela bintzat, Dauphine Liberen dauka aurre ikusi. Berriz, daun egintzen aurrena, Paris-Niza, 6 garren zen Paris-Nizan, eta orain itzulia. Aurtengo hiru honenak, itzuliko hiru honenak, Contadorren hau eta Quintana, Espainiar bat eta bi kolombiar. Horatu bihar, Amoribita Etxanon, Urabarriko klasiko izango da, Movistar parte hartzekotan da, Guelturreko talde bakarra izango da, etxeko taldeakan izango dira, Kajarrola Lerrega eta Murias. Eta astean zehar, emakumeen bira eskainiko ditugu, laburpenak egunero, asteartean Durangoko klasiko izango dute, atariko moduan, asteartetik igandera emakumeen birako etapak, igandera amaituko da, zuzenean eskainiko dizugu emakumeen birako azken etapa, Portugaletetik, eta igande arratsaldean, edo bazkarostean, Amstel Gold Race, Ardenetako lehenengoa. Osabega, urteaz joan, beraz, inguruan ibile. Prest izango gara. Jaun Andreok, honetan txautziko dugu. Hor duzue, aurtengo itzulia irabazi duen gizona, Alberto Contador, laugarrena du Madrildarrak. Henao eta Quintana izan ditu podiumean. Bizkar babesle hartuta Alberto Contadorrek. Erlojupekoan onena izan da. Erlojupekoa beste behin erabakigarria gertatu da. Eta torren urteko itzuliko irteerak eta helmugak ez ditugu aipatuko ditugu. Ondorengo egunetan. Gure aldetik, hauxe izan da guztia, eskerrak beste behin, egunero gure aukera egin izanagatik, badakigu asko izan zaretela, oso eskertua gaude, eta espero dugu zuen berri izatea, ondorengo itzorduetan ere. Usabiaga, mila esker. Datorren igande arte, bihar 8 arte. Arratsaldean.
Esan dakoa, bihar Amorebieta Etxanako udaberri klasiko izango duzue, eta astean zehar emakumeen bira. Ondo izan, arratsaldeon!